Arratsaldeon Jaun Andreok ongi etorri, Santurtzin gara, itzuliarekin, itzuliak laugarren etapa du, hemendik abiatu da, laugarren etapa hau, eta hirugarren lidera du, itzuliko pelotoiak, atzo etapa irabazi zuen Jonas Bineko, azken tur garailea, Xabi arratsaldeon. Aurrekoek egun bakarra iraun dute, horia soinean, honek, ja beste itxura badauka, ala? Beste itxura bat eta beste berme bat eskaintzen du Jonas Binekok. Itzuli hasi aurretik ere favorito nagusitako bat zen, eta atzo norgehiagoka estuan erakutsi zuen beste guztien gainetik dagoela, berak eta taldeak sekulako lana egin zuten, eta horren bestez ez dut uste inor harrituko litzatekenik larun batean ere garaile bera ikusiko bagen. Jumbo Fisma, Danimarkarra esan bezala tur garailea, azken turra irabaztako izona da Jonas Bineko, berme handia eskintzen duen mutila honen bestez. Etapa ordu bat inguruan hasi da, 175 kilometroko saioa dute, hirugarren mailako hiru mendatetxo, eta etapa bukatzeko Arbeltzar edo Lasturiana izango dute zain. Errepidera egin behar dugu eguneko iesaldia, jada bide egiten ari baita Alfonso Arroyo arratsaldeon eta Barrenetxea Bizkaitarra beste behin hor da aurrean. Arratsaldeon guztioi, horrela da, Santa Kolomako mendatea igotzen ari gara, azken metrotan gara, eguneko lehen mendatean lehen postuan Jon Barrenetxea pasada, orain ere bera pasako da lehen postuan eguneko bigarren mendate honetatik, beraz, dagoeneko behin-behineko sailkapenean, mendiko behin-behineko sailkapenean 26 puntu izango ditu Bizkaitarrak, eta honen bestez gaur ere podiumera ioko data utzi egin baitiolako mendiko mailotorri. Zuek esan bezala bostira buruan, Jon Barrenetxea aipatutakoa, Jusom, totalekoa, Tesfasion, trekekoa, Jonathan Caicedo, Education Firstekoa, eta Banduk DSM-koa, aldea 5 minut terrikoa da, 25 kilometroan egin da iesaldia, eta atzean, pelotoian, lanean buruan, lideraren gizonak, Jumbo Fismako mutilak, eta hor Erneuren atzetik, Barengoak Mikel Landaren mutilak. Orain, Santa Kolomoa pasa dugu, 82 kilometro helmugarako, beraz, 5 gizon dira, lasterketa buruan. Beraz, beziko gaina geratzen da, hirugarren mailako hirugarren gaintxoa, eta gero Arbeltzar, bigarren mailako Lasturiana. Jumbo Fisma, Bahrein Victorious, Movistar ere uste dut, azaldu ezpada, laster azalduko dela, buru horretan, Xabier. Nik uste dut Giltzerria Movistarrek izan lezakela. Ies egindako txirrendularen artean inorkeztu zalantzan jartzen Binegoren lidertza, horregatik Jumbo Fismak soka luze utzi lezake, baina gaur hemen sailkapen nagusia baino gehiago esango nuke etapa garaipena dagoela jokoan, eta oroitzapenak lagun, Alex Aranburuk horretarako aukera badu, eta uste dut Movistarrek jorratuko duela bide hori. Etapan sartu horretik, atzoko etapari begiratu bat emango diogu, ikusgarri izan zen etapa, etzen aparteko alderik izan, baina tentsu ikaragarria izan zen etapak irauntzuen kilometro guztietan, gora eta behera, sigisaga errepidestuak, mugitu ziren, azken kilometroetan etapa garaipenaren jokoan zebiltzan batzuk, sailkapen nagusian, aipatzeko gutxi, tate txiki-txikiak, hor pena izan zen, batzuk hanka lurrera bota beharra izan zutela, esaterako Karapazek, atzerapen polita izan zuen Karapazek, polita. Ez dakit erabakigarria, baina galera hundi xamarra. Zoritxarreko gertaera batek eragina izateko hundi xamarra. Hasieratik esaten hasi ginen, gainzariek ere zeresana izango zutela itzuli honetan, eta horregatik atzo Karapazek izandako diferentzia hori bere txikien ere garrantzitsu izan daiteke. Hori aurreratzea izugarri kostako zaio, azken batean aurretik dituen txirrendulariak ere gutxienez bere mailakoak edo hobeak direlako. Uste dut Mikel Landari eta bereziki Jon Izagirreri ere halako enbarazu bat egin ziela, bestela behar bada euskal txirrendulariek emaitza hobea lortzezaketen atzoko. Ika upategian atzo etapa maiera ikusgarria, etapa bera izan zen ikusgarria, etapa errepidean gertatu zenaz gainera esango nuke atzo, asko lagundu ziola atzoko etapari inguruak, giroak, giro aste guztiari da portatzen, gaur ere harrigarria dago hemen zerua, Santurtzi inguru honetan, ezkerralde honetan, urdin, eta temperatura, eskatzen hasita ez duzte hobea eskatuko genukeenik, lanerako, lehiarako, izan liteken aproposena. 15-20 graduko temperatura da, txirrendulariek gehien estimatzen duten temperatura, esportzurako ez hotzegi eta ez beroegi, eta horren bestez uste dut alderdi hortatik inolako aitzegirik ez dagoela. Atzo gainera, aurreko bi egunetan baino esango nuke muinuetan eta jendearen berotasuna ere gehiago sentitu zutela, eta irudietan ikusi besterik ez dago nolako gertutasuna izan zuten zaleek, eta horrek animatuta ere uste dut lasterketa bizi-bizi izan zela. Jonas Bineko atzo garaile Jumbo Fismak lan pikin bat egin zuen, eta lan pikin horrezari potoloa izan zuen atzoko etapan, eta aurrenekoz maillot horia jantzi du itzulian
Jonas Bineko itzulia lehiatua da. Roglicen mesedetan lehiatu zuen bere aurreneko parte hartzeetan, orainia bera da talde buru. Eta eraso kolpe bortitza jo zuen, artea bere ala hunditu zuen, ere gero itxi egin zuten zuloa. Landa izan zen bigarren, 2 segundora, Enrik Mas berarekin batera, gero Jon Izagirre sartu zen, Godi, hauek elkarrekin, Eskilmose, Felix Gol, Andrea Baioli, Simon Yates eta Alex Aramburu etapan 10. Hori etapa sailkapena duzue. Eta sailkapen nagusia, atzoko etapa maituta, Bineko buru dela, Mikel Landa bigarren dago, 5 segundora, David Godi, 16 segundora 3. postoan, hau dira, podimeko postoetan geratu direna, gero Sobrero dago, Jon Izagirre, 20 segundora dago, Enrik Mas 21, Eskilmose Gazterik honen 22 da, Alex Aramburu dago 8. postoan 24, Baioli, 9. eta Remy Rochas, Frantziarra kofidisekoa, 10. postuan. Gauzak ez du, pentsa, 10 lagun aipatu ditugu, minutu botarterik ez dago, eta 4. etapari dira egiten. Eta 4. etapa honek, esan liteke aurreneko postu hauetan behintzat aldaketarik ez duela izango. Ez zai gure dutzen. Arbeltzarrek alako sarraskirik eragin dezakenik gaur etapa maiera. Iraganera begiratuta ere hortxe daukagu sextaon jokatu eta Alex Aranburuk irabatzuen etapa, orduan ere etzen gauza hondirik gertatu eta gaur ere esango nuke etapa jokoa gehiago dagoela salkapen nagusia baino. Jumbo taldeak ere sendotasun ikaragarria dauka, Binegok ere bai eta uste dut txirrendulari gehien zuena behintzat, eta salkapen nagusia buruz buru lehiatu nahi dutenek bihar eta bereziki etziko etapa gehiago izango dituztela gogoan. Gaur behar bada aukera pare bat dituzten taldeek estrategia joko pixka bat egin nahiko dute, baina berriro diot eta azpimarratuko nuke, etapa garaipena dela gaurko nolabait ere daturik erakargara. Gaur biharretan Bizkaian da itzulia. Gaur hemen Santurtzin bihar, Amorebi eta Etxanon, Zornotzan izango da etapa hasi eta bukatu ikustezagun gaurko ibilbidea. Esan dizugu, aurreneko zatian 3 mailako 3 mendate dituztela, aurreneko 2 atzean utzita, Malkuartu eta Santa Coloma izan dira aurreneko 2, 3. Bezi, mendate ezaguna, itzulian, bezi askotan, igotako mendatea da, itzulian, zenbait urtetan hor zaialdean urtero izaten baitzen etapa, eta beziko barrutian ibiltzen ziren aurrera eta etzera. Eta Arbeltzarre ere asko ezagutzen dute. Esan dizuegu, orain urrena sextaon Alex Aranburuk irabazizuen urtean, etapa maiera antzekoa izan zutela. Ja, berbera, horren bestez pelotoi honetan diren txirrendulari asko eta asko orain dela 3 urte ere itzulia lehiatzen izan ziren eta ikuspegi horretatik behintzat ustekabekorik ez dute errapatuko. Gero gainera kontua da gaur egun xehetasun guztiak behar bezala aztertzen dituztela eta horren berri ere izango dute. Arbeltzarren gora nor nabarmenduko den hori izango da kontua, igoera gogorra da bereziki hasieran, maieran askoz ere etzanagoa eta hor atzerapen pixka bat izan duten txirrendulariak ere sartzeko aukera izango dute txirrendulari horiek eta taldetxo bat nagusitu daiteke. Gero beherakoan norberak jakingo du duen abileziaren arabera zein erabaki hartu. Beherakoan Arkiskilen aurrekoan Alex Aranburuk eginalak egin zituen, jo beharrekoa jo zituen ez da etzuen lortu, 4. amaitu zuen, Bastidako etapan bezalaxe. Atzo berriz 10. Alex Aramburu sasoi bete-betean dago. Alex Aramburu beste inorrez gara aipatzen ari. Gaurko etapa honen atarian, eta ez gu bakarrik, Alex Aranburuen izena sarri entzun dugu, ona Santurtzira etorri garen ezkeroztik. Alex Aramburu eta Jon Izagirrerekin hitz egin dugu etapa hasi aurretik. Hombre, bi partetan banatu genezake igoeraz. Lehenengo partea oso gorra dauka, baina egia da baita bigarren parte hori gurpilan juteko oso erosoagoa dela eta agian ez dela hain erresa puskatzeko, baina danak abiadurak ematen du, ez? Bai, oen dela 2 urte bertan ikaratzen politia da, ez? Gaurre, elmua ez da berdina, baina, nahiko antzekoa da karrera bukaera, así que, aber aurren eta daukeun eta aukera dauzkeun. Beno, hauek dira irterako irudiak. Ordu bat inguruan ekin diote etapari. Aurrez, ohiko protokoloa agurra. Gero hori izan dira xingola mozten, itzuliko arduradunak eta agintariak, giroa ikusgarria, zoragarria. Harrapaturi daukagu, horrelako giroa beste urte batean hemen, gehienetan bestelakoa. Jasan behar izan baitugu, baina tartean izan dira urteak, zoragarriak eta urtengoa uste dut marka guztiak usteko moduko dugu.
klima aldaketaren ildotik, pentsatu beharko dugu, azken urte hauetan gehiagotan ari dela izaten eguraldi ona, garai bateko eguraldi txarra baino. Edozein moduz, Euskal Herriko itzuliak halako muga bat erakusten du. Aurreko hilabetetan ere jende asko aipatzen du negua joan dela eta txirrindulari zale garenok beti esaten dugu Euskal Herriko itzulia pasa bitartean kontuz, itzulian elurra eta eguraldi txar askoak askotan ezagutu izan ditugu eta. Beno, laugarren etapa abiatuta, laugarren etapa ia bidea egiten ari da, eta hor buruan iesaldian mendiko lidera, Barrenetxea, Bizkaitarra, hirugarren iesaldia du, Gamizko mutilak, sailkapen nagusiari dagokionez, aparteko kezkarik ez dago Van Hook baita hor onduen kokatua eta 6 minututik gorako atzerapenarekin dago Van Hook. Alde horretatik, oraingoz beraz, atzean kezkatzeko arrazoirik ez dago. Etenaldi labur bat egingo dugu, eta segidan, ia buru belarri sartuko gara laugarren etapa honetan. Santurtzi, 175 kilometro itzuliko laugarrena, eta itzuliarentzako horea da. Azken tur garailea, maillot horiarekin izatea, pelotoi horretan zein eta azken turra irabazitako gizona, turra irabazitako gizonak hemen nabarmendu izan dira, Kontadorrek urte honak izan zituen hemen. Kontador ezer izan bazen tur gizona izan zen. Tur garaile gehiago izan dira hemen, asko ez, baina beno. Tartean izan dira, tur garaileak, aurten Jonas Bineko eta zer da eta maillot horiarekin gainera pelotean. Pentsa ze hore antolatzaileentzat, ze hore euskal afizioarentzat, ze hore lasterketarentzat. Antolatzaileek gidoi bat idatzi beharko balute, zalantzarik ez da hauxe bera idatziko zuketela, edo gutxienez aktore nagusiaren papera berak izatea nahiko luketela, eta hori betetzen ari da, azken batean ahalegin bikaina egin zuen atzoko horretan. Hori bai, aldapa luze xamarra egin zitzaion, azpi-azpitik ausardierik handienarekin jo zuen txirrendularia bera izan zen, eta gero deiger egin zen eta atzo azpimarratu genuen, eta uste dut gaur gauzak ondo hausnartuta goraipatu egin behar dugula, Mikel Landak eta Jon Izagirrek egin zuten igoera. Igitak eta Karapazek izan zuten trabatze hartan atzerapen pixka bat izan zuten, pedalkolpe pare bat galdu zituzten, eta hori hain amaiera bortitzean beti antzeman egiten da, baina gero atzetik aurrerako bidea egin zuten, bereziki Mikel Landak, eta elmugaratu zenean gainera erakutsi zuen bere amorrazioa. Etxipena ez, baina amorrazioa bai ikusi zuelako, bazaukala gaitasuna, bazaukala gatza eta indarra bere zangoetan, behar bada Binego aurreratu alizateko. Horretarako distantzia handiagoa beharko zukeen, eta horren haserrearekin helmugaratu zen. Baina seinale ona da, uste dut, Mikel Landak atzokoari ken diezaioken ondoriotako badela, berriro itzuliko podionaren lehian bene-beretan ibil daitekela, orain lasterketa ez dago amaituta, Binego lider sendoa da, indartsu dago, taldea kontrolan oso egingo dio zalantzarik ez da, baina txirrendulari asko dago oso denbora txikiaren barruan. Eta lasterketak mugimendu asko izango du. Batzuk etapa garaipenaren lehian ibiliko dira. Daniel Felipe Martínez esate baterako, salkapen nagusirako aukera galduta, orain etapa garaipena izan lezake helburu. Eta beste batzuek, Movistarrek esate baterako, 2 edo 3 aukera onak baditu lasterketa mugitzeko. Beraz uste dut, lasterketa aztoratuko dutela eta lasterketa nahasmenaren bidetik eraman nahiko dutela ahal izan ezkero Binego uzkaldu ahal izateko. Beraz uste dut, salkapen nagusiari eta diferentziak ikusita, ondorio bat atera daitekela. Lehendabiziko postuan dagoenak atzekoak gertu ikusiko ditu eta atzekoek aurrekoa urruti ikusiko dute. Baina hori konpontzeko bide horretan, lasterketak oraindik esango nuke gorabehera handiak eskainiko dituela eta horrek egingo duela larunbata bitarteko ibilbide hau benetan ikusgarria. Balmaseda inguruan lasterketa buruan ieslariak eta hortxe gaurko profil gorabeheratsua eta hor Arbeltzar eta Pamaieran Asturiana bezala ezagutzen den mendatea, gaurko etapako mendaterik gogorrena eta gogortasuna bateko luzera eta besteko zailtasuna. Bigarren mailako mendatea eta mendiko liderra Jon Barrenetxea atzo eguna peloten pasata da. Mendiko sailkapena horretan 20 punturekin da Jon Barrenetxea.
hirugarren mailako mendateak, ari da orain jasotzen, hirugarren mailako mendateetan, aurrenekoak 3 puntu ditu. Aurreneko biak buruan pasa dituenez, 26 baditu jada, Jon Barrenetxeak. Hementxe, Bai, Fermin. Gamizko ziklista, aurrera Alfontxo. Bai, gurekin dugu Markel Irizarrimendoa, lasterketa buruan, hor Tesfazion sartu dute iesaldian. Markel, arratsaldeon, ordezkari bat sartu duzu iesaldian gaur. Bai, arratsaldeon. Egitzetan natu sartu dut, eta, bueno, momentuz distantzia politiako eta ikusi-ikusera bian eguna. Zeran ikustozu, lasterketa atzo Eskiel Mose, hor aurrean sartu zen zuen apustua. Bai, egitzetan ondo, atzo zulatu eta eukien azken zadixan, eta bauken bizikleti hartuen, da bauken bizikletakin zeigarnikia nik ustean meritioakola, eta horrek ikusten dugu ondo hauela. Eta, bueno, ikusiko gaur aber zela erantzun dauen hankak, eta, bueno, momentuz, hoxe, esan dakoa. Talde moan ondo situatuta gauz, eta lase gauz. Zeran egin dezaioke min, Aririok nola egin dezaioke min bine gori? Bueno, nik uste talde politiakola, eurentzako gaur adiez interesgarri iezali xeizteia, baina ikusten dugu, barreinek interesakola, eta nik uste baduzela korre horiak, saiatuko dela erasoikin, Landa bea, ez dakit, suposatzot Enrik Mas bea, gaur ikusiko, aber zela defendiuleken, eurentzako Bisma Jumbo defenditzea fangoa zelkapen hori, eta, joango dira taldeak interesuta hori apurtzen, arrate barik eta erlojupeko harik, bai bonifikazioak eta aurretiakon bentaja horik entzeko aukera asko ez da duzenez, ekipuak mobi beharrako izan. Gaurko etaparako zer talde txiki bat iritsiko da, Matez Aramburu bezala bakarrik? Bai, nik uste Alex atzo erakuntzien oso ondo hauela, orduan favoritu deikoa da, Omar be etxian dau, suposatzen dut jetxiedan be, probaiteko asmoak inongoala, eta, ikusiko barin tiran jarri sinalia Mikelek probaiteko intentzioako, orduan nik uste dut, abaniko eta eszenario ezberdin jauzela eta interesgarri xeangoala. Eskerrik asko, Tanimo. Eskerrik asko, zuei. Hori interesgarria, eta dena ikusgai, eta bai, Mikel deitzako etapan urrunetik. Mugitu zen, atzo imintzio bat egin zuen. Jumbo Fisma, defentsalanean maiotoriarekin Jumbo Fisma, lideraren maiotarekin, bestelare maiotoria baitu, Jumbo Fisma, Koria eta Bertza, lideran atzean ageri da, bai? Baren viktorizko gizonak, denak aurrealde honetan dira, eta Markelek Narnael Tesfazion Eritrearra du gaur, lasterketa buruan, iesaldian, aurren urtea duenek. Segafredo taldean, hau bere garaian rondako turrean ondo bilitakoa da, bi aldiz irabaztako da, rondako turra, Narnael Tesfazion. 82 kilometro, Balmaseda atzean utzita, Bezira bidean lasterketa, Bezi, hirugarren mailako koska ezaguna, oso ezaguna, eta errepidea, zoragarria. Errepideak ez du aitzakiarik. Hemen dira ieslariak. Eta iesaldiak lortu duen diferentzia eta pelotoian lanean nor ari den ikusita, uste dut ametsa sendotu egin zaiela. Horrelako iesaldi bat sortzen denean aurrena alik eta diferentziarik handiena eragina izaten du, edo sortu nahi izaten du, gero aztertzeko ze aukera dituzten, bestela badakite gidoia zen izaten den, diferentzia txikia balima da pelotoiak gero irentsi egiten ditu, baina 6 minutu eta 40 segunduko diferentziarekin, eta salkepen nagusian ondo kokatuta inor ez dagoelarik, bineko kaparteko kezkarik ez duelarik, ez dut uste Jumbo Fisma taldeak iesaldi hau zapuzteko izugarrizko intentzia izango duenik. Beraz, laister, etapa garaipenaren jokoan pixua izan dezaketen txirrendulariak lanean haste espaldin badira, uste dut hauek duten ametxo hori pixkanaka sendotu egingo dela. Ikusiko dugu orain gidoiak eta bideak ze norantzko hartzen duen, lanean horra hasten den, nola hasten diren, aurrekoa nola moldatzen diren, oraindik gauza asko dago jokoan, baina oraintxe bertan iesaldikoak baikor izateko moduan dira. Eta une honetan, behineko lider genuke, Harm Van Hoek, DSM-ko gizona, Flandriarra, Kortrigekoa, Loto Sudalen urte asko egin zituena, itzulia handiak ondo egin zituena, bere aurreneko urteetan, orain espaldien zestxobait,
bajusiago dabil, baina tartean agerraldi politak izaten ditu, Banukek. Honek itxaropen handia piztu zuen Fermin 2020ko Giroan, eta bereziki Etnako etapan. Etnan, 3. postuan sailkatu zen, eta begira, askotan bizitzak beste arlo batzuetan bezalaxe bi protagonista elkartzen dituen moduan, nola elkartu dituen gaurko ihesaldi honek orduan protagonista izan ziren bi txirrindulari. Jonathan Kaizedok irabazi zuen Etnako etapa hura, Education First taldeko gizonak, orain ihesaldian dabilen gizon horrek. Etapa hura irabazi zuen gizona, eta orduan 3. postuan sailkatu zen gizona, gaur ihesaldian bat eginda dira. Baina gero egia da, urte hartan, aurreneko 10etan 3 sailkatu zen Jaren Van Hoek, bazirudien Belgikak itzuli handietarako gizon txukuna izan zakela, baina gerora huts egin du, eta orain astebeteko itzulietan egun bateko probetan intentzio gehiagorekin aritzen da, erabat baztertu du, helburutzat behintzat, salkepen nagusitako kontua. Aipatu dituzun lorpenak 2020koak dira, beraz, 22 urte zituen, Alfontxo! Bai, lankideok, buruan dozenak orain Banduken zain daude, bere zereginak egiten gelditu da, DSM-ko ziklista, eta bitxikeri bat, Education Firsten autoaren alboan noala, nijoala, konturatu nahiz, pedalak biribilak dituztela, Guaju markako pedalak, bere sasoian Wigginsek modan jarri zituenak, eta antzaden ez batzuei arazoak ematen dizkiete pedal hoiei biribil formako pedal hoiek. Jumbok ere horrelakoak daramatza, Alfonso. Jumbo taldeak horrelakoak daramatza. Mentxe da Banuk. Nafarroako itzulia irabazitako da, Banuk, 2017an. Lortu zuen, Euskal Herrian itzulia irabaztea, muskilan etapa eta gero nagusiak ateatu zuen, Castrillo eta Peligri izan zituen azken podiumean DSM-ko Flandriarrak. Lombardia, 23 urtepekoetan irabazitakoa da, ez gaztetan maila hundia emandakoa. Eta Italiako Giroan, Etnako etapan, han izan zen, 3. amaitu zuen 30 segundora, Urrena berez Montseritzeko etapan, azaldu zen eguneko iesaldi harrapatuta Madonna ikanpiloko etapan 6. sailkatu zen. Eta 2021ko Giroan, mailaz behera eginda, eguneko iesaldietan bakarrik ahalegindu zen bere distirarik onena lortzen. Orain DSM-en, gaur egun DSM-en da. Egin du talde aldaketa eta batzuetan izgarri gisa egiten dute aldaketa hori. Txirrindulari batzuk dauden lekuan halako patxada bat somatzen dute, behar bada pizgarriak falta izaten zaizkie eta beren kirol bizitza berriro ere arrakastaren arrastora ekartzeko intentzioarekin talde aldatzen dute, taldekide berriak lan egiteko sistema egokitu egiten dute eta zerbait nahi izaten dute. Jaren Van Hoek intentzio horrekin dabil, baina uste dute lehen aipatu bezala azpimarratu behar dela, garai batean 22 urterekin zituen itzuli handietako ametsak guztiz baztertu dituen. Lehiaketaren berri zizugu eman dezagun lehiaketaren berri, atzoko irabazlea, aipatuko dizuegu aurrena, Josemari Lasa Sarasola, horretatik erantzun zuen Josemari Lasa Sarasola da. Irabazle, atzoko galdera, etapa garaipen kopuruari buruzkoa zen, 3 bikote jarri genituen, Perurenak Kelly, Contador, Valverde eta Jalabert eta Rominger eta zein bikote zen, bien artean etapa garaipen kopuruari gaundien alortakoa eta Txomin Perurena eta Son Kelly. Biek 11, beraz, bien artean, pelota partidu batean bezala xe, 22 etapa garaipen lortu zituzten bien artean esan bezala, Perurenak eta Kelly. Eta gaurko galderak, hala dio, orain urrena mailotoria lehenengo etapatik azken helmugaraino zein ziklistak eraman zuen Euskal Herriko itzulian. Eta aukerak,
Alberto Contador, Jon Izagirre eta Primoz Roglic. Horietako batek, hasi eta bukatu hori egin zuen. Utzi zuen erantzunak. QR kodea ere hor duzue. Ereketan parte hartzeko. Bitartean pelotoia alde zoragarriarekin. 6 minututik gorako aldea pelotoiaren zan, naiz eta orain kilometro asko geratzen diren, orain bezi pasa eta gozo oso izango dute ibilbide alde gainera, Santurtziraino, hemen izango dute, etapako aurreneko sprint bonifikatua, bigarrena Larrigadan, hain zuzen Arbeltzarren gora abiatu horretik, izango dute Larrigadako sprinta. Baina, bai, iesaldia bizi-biziri dago. Orain arteko iesaldiek ez dute biderik egin gaurkoak, oraingoz aukera handiak ditu. Atzean gainera ikusi dugu Jumbo Visma taldeak zein jokabide duen. Jumbo Visma taldearentzat hau ez da bat ere aztoratzeko moduko iesaldia. Jonas Binegoren lidertzak ez dauka inolako orbainik sufritzeko aukerarik, gero erritmoa pixka bat nahikoa izango lukete atzo erdietxitako elastiko horiari sendo eusteko, eta horregatik Bahrein taldeko gizon batzuk erreleboan eta hasi dira. Bahrein taldeak ez zait iruditzen gaurko etapa garaipenean joko handirituenik, ez dakit Mikel Landak herenegun bezala, edo atzo erakutsitako pedalkolpea gaur berriro erakutsi nahiko duenik, baina uste dut giltzarritako bat nire aburuz behintzat Movistar taldeak izan lezakela, eta Movistar taldeak uste dut alda lezakela lasterketak orain daraman bidea edo gidoia. Baina Bahrein taldea berare konbentzimendu handirik gabe, lanean ari dira, eta behar bada horrekin erakutsi nahi dute Mikel Landarengan konfiantza handia dutela, baina gaurko etapa baino aproposoak iruditzen zaizkit Mikel Landarentzat, biharkoa eta bereziki larun batekoa. Larun batekoa izango baita, itzuli honek izango duen etapa nagusia. Eibarko etapa, 6 minutu giroan etapa irabaztako, Caicedo, Jonathan Clever Caicedo, Ekuadorkoa. Aurten irabazita da, aurten herrialdeko txapelketa irabazita da. Errojupeko txapelketa hain zuzen. Herrialde hartako lehendabiziko itzuli handi baten garaiak eta txapelden olimpiarrak. Richard Carapazek lortu baitzuen. Jonathan Caicedo lau giro baditu. Lau giro eta 2 buelta turrik ez du ezagutzen oraingoz. Jonathan Caicedo. Australiako txapelduna jarri da hemen aurrean. Luke Plapp, eta begira, hauek ere. Hemen aldaketa beraz. Bai, hauek ere badute etapa garaipenerako aukera bat. Uste dut batetik Omar Fraile bera, etapa diseinatzailea, eta Daniel Felipe Martinez eskalkapen nagusiko aukera galduta, uste dut gaur zerbait mugitu nahiko duela. Okay guys, we're coming up to the feed zone now. Make sure we all get our bottles, our food. Still a long way to go, and let's just try to make sure we keep in the front of the bunch, get a good position, out of trouble, and make sure, above everything, make sure Mikel is well protected, please. Good work, guys. Mikel ondo babestuta eraman, leku hartu, ondo kokatu, aurrealde horretan, Mikel zaindu, Mikel mimatu, hori da kontua. Mikel itzuli ari da egiten, aspaldiko urtetako itzulirik ederrena bai ari da egiten. Mikel Landa, bi etapa irabaztakoa da, aurreneko aian lortu zuen, iesaldi jendetsu batean izan zen honena, aiako helmugan, urrena berriz, garrastatxun, eskaiko mailotarekin lortu zuen, Arabako etapa, Mikel Landak. Lehen Mikel eta hori leporatu izan zitzaion bere garaian. Lehiak eta egun gutxirekin lehiaketzen zela itzulira. Aurten ez du horren aitzakiari. Aurten gehien lehiatu duen txapelduleria da. Mikelek zenbait urtetan, behin baino gehiagotan gainera arazoak izan zituen, denboraldi aurrean atzeratu behar izan zuen, hain zuzen, bere denboraldiko debuta eta jakina etxean parte hartu nahi izaten zuen, baina pedalkolpea horrendik behar bezala doitu gabe. Eta hemen zenbait urtetan,
landak itzule handietan eta izan duen mailarekin, asko espero zuen jendeak landaren gandik, landa behin bakarrik igo da, itzuliko podiumera hori bai, 2 etapa baditu, eta hori ez, jendeak esaten zuen, txeko lasterketa behar bezala prestatuko balu, beti izaten zen ordea zerbait. Aurten ez, aurten asko lehiatu du, eta emaitza ikusten ari gara hemen etxean. Lehiatzeko dago, eta uste dut 2018an lortu zuen bigarren postu hori sinesten hasita dagoela. 3 aldiz izan da Mikel Landa aurreneko 10etan, azken urte hauetan 2021 batean 8. izan zen, 2019an 7. eta gaurkoz esan genezake podiuna lortzeko gizonik sende honetariko bat dela. Ausardia bakarrik ez, atzo berezik esango nuke oso pedal kolpe zorrotza erakutsi zuela. Eta denborak neurtzen hasi ezkero, berak egin zuen azken zatia, azkeneko 200 metroak benetan pikainak izan ziren. Hori sinistuta, uste dut, berriro podiunean ikusi nahi duela bere burua, eta horretarako gaitasuna ezagutza, eta Neil Stephensen aholkuak entzun da, taldearen babesa ere izango da. Betzira bidean, lasterketa. Eta hemen aldaketa nabarmena da, eta diferentziak ere bera egin du. Beraz, aurrekoentzako gauzak asko aldatu dira. Oso kilometro gutxian, gidoiak guztiz bestelako idazten hasi da Ineos taldea. Ineos taldeak iazko garaia Dani Felipe Martinez izan da aurten ere, segurazki hori zuen helburutzat, baina orain beste norabide batean daramate euren jomuga. Sailkapen nagusia uste dut joan egin zaiela, izandako arazoek usatu egin dute sailkapen nagusi hori, eta horregatik orain beste etapa garaipen lortu nahiko dute. Eta gaur bereziki motivazio Omar Frailek izango du, eta Dani Felipe Martinezek gorputzaldi hon erakutsi duenez, azken kilometroetan zalaparta sortzeko alegin betea izango du. Beraz, Ineosek eta Movistarrek antzeko ezaugarri batzu badituzte, eta horiek lasterketari oraindik asko eman diezaiok ere. Abellane da, Urreztieta. Eta... Bai, Alfontxo. Bai, hori esateran joan, Omar Fraile gertutik zaintzeko gurpila dela gaurkoan, Berak sekulako ilusioa daka, berak erreportajea egin genuen egunen esan zidan, berak oso ondo ezagutzen duela jeitxira hori, frenatu ere gutxitan egingo duela, eta hor kale dobale egingo duela, ilusio handia du hor bere herrian irabazteko, eta arriskatu beharra daukala, eta ez daukala beldurrik, jeitxera hortan. Ikusi dugu Omar Fraile, hor pilan doa, orain gozbintzat Omar Fraile, aurrekoetan aize puska bajan du, eta bastidan karagarria egin zuen, Aitarren sprint bideratzaile lana ezin hobeto bete zuen, bastidan Santurtziarrak gaur berarentzat izango dira taldekideak lanean. Bezin gora, bezin aurreneko zitzulia 97an sartu zen. Marcelino García izan zen lasterketa buruan geroztik esan dugu. Askotan izan dela, Bizkaiko etapan, ja utxik egin gabe, urterik gehienetan. Izan zen 90ko hamarkadan, bereziki. Eta 2000ko aurrenekoan ere bai. Orain urna, orain 2 urte izan zen bezin, Quentin Hermans. Hemen da bilen gizona izan zen lasterketa buruan. Txirrendularien garapenak eta ikusten aritu gara, eta hor ikusi dugu txirrendulari bakoitzak nola hautaketa desberdin egiten duen. Tesfatxion platera txikian ikusi dugu, aldiz Kaizedo eta Haren Banjuk platera handian, gaur egun oroa oso desberdinak eramaten dituzte hortzei dagokionez, oroarik handiena zenbait kasutan 30-32ko ere bai, eta horren bestez platera handian joanagatik, katea koroetan gora bota ezkero, zenbait aldapa asko platera handiarekin ateratzen dituzte, eta beste batzuk aldiz, katea hainbeste gurutzatu beharrean, platera txikian eta pinu txikiagoarekin ibiltzen dira. Bakoitzak hartzen duen erabakia, baina denak elkarrekin, kadentzia eta garapen desberdinak eramanaz. Ara. Bai, hori jakin dezatela... Bidezidorra hartuta. Bai, hori ez da gai izango nazioarteko txirrendularitza elkargo eta hemengo epaileak... Zigorra lukete, bai. Hori da. Horiek zigorra daukate. Eta uste dut, txirrendulariek eurek hasi behar dutela gainera arautegia ere betetzen. Bestela aurreko batean, Matzitjokek Flandreko turrean egin zuena eragiteko arriskua dago,
eta horret zegoen hainbesteko arriskurik, baina arautegia bete egin behar da. Gero egia da beraien aldarrikapenak egin ditzaketela segurtasunari dagokionez eta bar, eta itzuli honetan bertan egin dituzte. Bereziki Leitzako etapa amaiera biurriegia iruditu zitzaien hainbati, baina hor egin duten hori ere, ez da legezkoa, arautegiak ez du hori onartzen, eta hori ere uste dute errespetatu beharreko kontua dela. Eta zigorrik izango ez dut ere, Fermin? Horren dela egun gutxi izan zen, Tirrenon izango zen, ala? Rogliček irabazi zuenean. Hori da? Bide bazterretik. Mikel Landa bera zigortu zuten. Hora errepidez kanpo zegoela. Espaloia ez. Espaloia ez. Ubidea, bueno. Ura ere seguraski autoak etxekantoira gehiagiz gerturatzeko bolardo bat zeuden. Eta haien barrualdetik sartu zen, eta nonbait, han oso zaila zen erabakitzea zer den errepide eta zer ez. Errepide ez baitzen, kalea baitzen. Kalea. Eta herrigunea. Uzik, batzutan, oso muturrera eta oso zorrotzetik arautzen du eta hartzen ditu neurriak. Eta urrena berriz askoz ere malguago. Beraz, egia da, hemen buru hainbat aburu egon daitezkela edozein irakurketa egiteko garaian, eta urarek gehitxokoa iruditu zitzaidan iritzia ematea zilegi bazai behintzat, baina gaur txirrendulari horiek egin dutena ez dago ondo, eta gero bestalde antolatzaileek ere horrelakoak isteko erabaki ere hartu dezakete. Itxi ezkero, kitxo, han ez dago aukerarik, eta beraz ez da hori berare irten bide txarra. Bezin gora, minututxo bat, handu pelotoiak. Azken tartean, minutua jandio iesaldiari. 6 minututik gorako tarte ikusi dugu orain asko ez dela, eta bostekoa da. Eta helmugarako 73 kilometro. Hori bai, behin bezitik aurrera, Santurtzi daño. Santurtzi eta aurrerago ere, ibili darraza izango dute. Ordekan. Lehengo bai kortasuna iluntzen hasi zaie, Fermin. Lehen ia 7 minuturekin itxaropen bizi-bizi izango zuten, eta ia bakarren batek seguru gaituk ere esango zuen, bere baitan. Baina orain zuzendariek alde batetik diferentziaren berri emango zieten, eta bestalde Ineos bezalako talde indartsu bat buruan jartzen denean, hauek guztiek badakite zertarako gaitasuna duen talde horrek, horrelako helburu bat hartzen duenean, eta lehengo baikortasun hori uste dut lausotzen hasia izango dutela. Itxaropena ez da lehen bezain itxu izango. Caicedo, Tesfazion, Jon Barrenetxea, Juson Bretoia, bigarren iesaldian, Juson Bretoia. Barrenetxearen ieskide izan zen, aurreneko etapan. Vamos, Jon Barrenetxea a lo nuestro, a consolidar la montaña. Y bueno, atrás ahora se ha puesto a tirar Ineos, se está poniendo la cosa más difícil, ahora se han acercado bastante, aún así seguimos manteniendo opciones, guardar, seguir pasando los puertos primeros y vamos a hacer un buen pulso al final, vamos a hacer una buena apuesta ahí de cara a meta, que podemos, venga Jon, va muy bien. Rubén Martínez, Cajarrol erregeako autotik, bala izu, hautxez, Rubén Perezen antzik eragarria daukala, Buruz behatxeko Zaldibartararena. Beraz, itxurari bakarrik ez, haotxari antzematen hasitu daude, Hasien izena jarria horretik, Rubén Perez ote da, Rubén Perez ez dago ordezkaritzarik aurrean, Rubén Martínez. Eta hortxe, profila, beziko igoera gozoa eta errepidea ere bikaina. Eta Rubén Martínez entzun da, aldez aurretik guk egin ditugun antzeko adierazpenak. Alegia atzean Ineos jartzeak gauza zaildu egin duela. Baina itxaropenari, baikortasunari eutxe egiten dio. Eta begira, Jon Barrenetxeak bere egin du orain ere. Beziko gainean, puntutxo batzuk arramazkatu ditu, eta uste du Jon Barrenetxearen lana eta jarduna goraipatu behar dugu. 4 egun daramatza itzuriak, 3 iesaldi harrapatu ditu, aurreneko 2 egunetan, atzo hanka propio altxazuen, atzean gelditu zen muino edo mendatetako batean, eta ez momentu hartan pelotoiari jarraitzeko gaitasunik ez zeukalako, gero berak egindako adierazpenetan bere erabakia izan zela aitortu zuen, eta begiriro erabakia Bueno, mutilak, ikusten duzuen hola jisten den denbora, badakizue ja ez dela geldituko hau, saitu bargara, jetxera puntu horiek aurrean egiten aliketa hauekien, eta ea gero bizkarra
aurrenekoekin eta sartzeko gai den, horre Asturiarako mendatean. Animo! Bizkarrak, orain urrena. Eroriko txarra izan zuen, sexta hora bidean, jetxiera bete-betean, hundiak etapa bukatu egin zuen, gogoan daukan, nola llegatu zen okerro-kerra egin da bizikleta gainean, lepauzak jautsi da. Jakinda, nekez, jarraitu izango zuela lasterketan, baina eguna amaitu egine izan zuen, Mikel Bizkarrak, sextaun Alex Aranburuk etapa jabazi zuen egunean. Jorge Azantza izan da hor. Altsasuko zuzendaria, ziklista hoia, alde gizon estimatua zen bere garaian, Samuel Sánchezen aldamenen urte asko egin zituen Azantzak. Hemen errepide hauetan, lasterketa honetan, Samuel lasterketa hau egintzalea baitzen. 15 aldiz parte hartu zuen Samuel Sánchezek, itzulian parte hartu eta podium askotan, garaipena, etapak, eta azken boladan harraten. Izan zuen loraldi harrigarria Samuel Sánchezek. 3 urtetan jarraian irabaziz. Despatxion, erreleba maten, burua makurtuta. Ukalondoa ezkerraldekoa zabaldu du, Caicedo begira bilbil eginda. Hau ere ondo makurra da, eta honek ere keinu berbera egindu. Oikiperakoan, erreleboak bizi, Alfonso. Bai, erreleboak bizi, eta lehen Jon Barrenetxea aipatu duzu, eta hor elkarrizketa batean irakurri ginen, eta oso hausnarketa polita egin zuen. Gaurko gazteek, bera gaztea da, oso goiz egiten dutela jauzi golturrera, eta hori kalte egiten diela gaztei, eta pazientzia gehiago behar dela jauzi hori egiteko, jauzi handia dagoelako junior mailatik edo aficionatu mailatik pro-konti mailara edo bigarren mailara, eta zer esanik ez goltur mailara, eta benetan hausnarketa polita egin zuen Jon Barrenetxeak elkarrizketa batean. Uste dute Joseba Iturria kazetariak egin zuen elkarrizketa batean. Sailkapena begiratu estilik ez dago, zen nolako aldea dagoen golturretik pro-konti mailara. Jauzi ikaragarria dago, ikaragarria. Elkarrekin lehiatzen dute, baina naharmena batzuen eta besteen artean dagoen aldea. Zemoi lasterketetan, baina ez. Golturreko lasterketetan nabarmen geratzen dira, golturrekoak ez diren. Maila desberdintasuna handia dago. Gero egia da azken urte hauetan, salbuespen batzuk nahikoa orokortu egin direla. Eta salbuespen horiek izugarrizko oihartzuna erdietsi dute, eta salbuespen horiek dira, azken urte hauetan oso gazte, ume izanagatik ere sekulako lorpenak erdietsi dituztenak. Tadej Pogačar, Renko Benepoel, Ayuso, horrelako txirrendulari batzuk izugarriari dira nabarmentzen, Arnaud Deli, Jasper Philipsen bera, horren dira urte batzuk ere ja nagusten hasi zen. Baina edozen moduz, horiek salbuespena direla onartu behar dugu. Horregatik uste dut, Jon Barrenetxearen hausnarketa benetan zentzuzkoa dela. Hori ez da gehienen kasua, gehienen legea beste bada, gorputzak beste prozesu geldoago bat eramaten du, gorputz guztiek ez dituzte Arestin Aipueutako txirrendulari bakanoien bertuteak, eta uste dut lehengo bidetik jarraitzea ez litzatekela batere aldrebesa. Pazientzia hartu, eta gaur egungo presazko gizarte honetan, dena bapatea nahi dugun honetan, beste filosofia batek nagusitu beharko lukeela. Eta txirrendulariek, aurrena juniorrak, gero afizionatuetan bizpairu urte behintzat uste dut egitea bidezko luketela, eta gero bakoitzaren bilakaren arabera, talde kontinental edo profesionaltako golturrera egokitze aurretik, urte bat edo bi ere, maila kontinentalean egitea kalterik ez luke izango, eta behin 23 bat urterekin edo golturrerako urratsa ematea. Hori da, normalean, izan den prozesua eta izan den bidea. Eta txirrendulari on askoak ere atera dira, eta uste dut, gaurkoz Euskal txirrendularitzan lorpenik handienak erdiesten dituzten gizonak, izan Mikel Landa, izan Jon Izagirre, izan Gorka Izagirre, Imanol Erbiti eta Barrek ere, bide hori jorratu dutela, edo Alex Aranburu berak ere. Beste patxada batekin eta beste pazientziarekin. Eta salbuespenak har ditzagun salbuespentzat. Eta inork ez dezala bere burua etxita ikusi,
salbuespen hoien biderik egin ezin duela. Pro Continental mailako aurrenekoa, Prades da. Edo Prades, eta... 20. post inguruan da. Eta aurrengoa Victor de la Parte izango da, Total Energikoa, Arabarra. Victor, 27. dago. Eta taldekidea Step Crash, bai? Postu batzuk aurrerago. 18. Baina Total Energy bera ere, Fermin, uste dut bidezkoa dela esatea, bai Caja Rural, bai Euskaltel, eta Kenfarma eta hoie baino koska bat gorago jarri beharko nukela. Naiz eta talde Pro Continental. Baina berekoa dira, bai, baina... Aldu berria duko, Worldtourreko eta egutegiri gehiena gainera Worldtourrekoekin egiten dute. Eta taldearen maila uste dut hortik gora dagoela, beraz... Hor, sarkapenean aurreratuenak, zein diren... Garbi ikusten da. Teorian horiek dira, Pro Continental mailako honen. Venga equipo, estamos coronando a Beci, vale, venga Ineos, ya veis que quiere tener la opción de jugarse la etapa. Venga Íñigo, tienes que guiar al equipo estos kilómetros para empezar la asturiana y Gorillón en la mejor posición posible. Venga chavales, vamos, vamos. Oroz. Igor Arrietarekin itxaropen pikin bat badago. Atzo ere ondo, Igor. Oso ondo. Igor Arrieta. Leitzako etapan, matxura batek, ekidintzion azken unean aurrean sartzea. Atzo 32. izan zen. Igor Arrieta, eta uste dut Euskal Txirrindularitzak oraintxe bertan etorkizunari begira duen itxaropenik nagusina dela. 20 urte baino ez ditu. Berak afizionatuten urte bete baino ez du egin eta lehen urtean erakutsi zuen zen olako maila izan dezaken, baina berarekin eta hori bere aitak inor baino hobeto daki, Jose Luis Arrietak, gure ere arnasa luzeko txirrendularia eta morrontza lanean urte askotan arilutakoa izan zen, uste dutaren filosofian ez dela presa sartuko, baizik eta patxada eta ikuspegia luzera begirakoa izango duela eta horregatik patxada zeramaneko duela bere semea Igor Arrieta. Beraz, talentua badauka, maila badauka, eta denbora eman behartzen. Altzerdi, lasterketa buruarentzat, Banuk, Caicedo, Tess Fashion, Jon Barrenetxea eta Alan Jusom. Eguneko islariak. Errepide gozoa, berriz esan da. Zoru ona. Alan Jusom, talde itxiz. 24 urteko bretoia. Fangoa da. Handiko sailkapenean, gaur 9 puntu hartu ditu Barrenetxeak. 3. mailako 3 aurrean pasata. Urrengo mendatean puntu gehiago izango da jokoan. 2. mailako baita. 6 puntu izango ditu aurrenekoak. Arbeltzar edo La Asturianan. Jose Banuk. 6 minuto 22 dago, sailkapen nagusian Banuk. Oharra jasota diratzetik. 4 minutu erdiko aldea. Ineos jarri dela lanean. Eta Ineosek gaur arrazoi asko ditu hor lanean aritzeko. Bata aipatu dugu, etapa hau diseinatu duen gizona Omar Fraile. Eta ez soilik etapa amait berak diseinatu duelako eta bere ezaugarrietara ondo egokitzen delako. Baizik eta orain urrena, La Asturiana igo zutenean eta Sestaon amaitu zenean, Alex Aranbururen atzetik 2. postuan sailkatu zen Omar Fraile. Beraz, orduan bezala baldin bada, horrek erakusten du, etapa honen amaiera berarentzat oso egokia da. Eta esango nuke helmuga gainera bat duela alako trikimailu bat azkeneko 100 metroetan. Horrera.
Bai, gurekin dukagu Juanma Garate, Education Firsteko zuzendaria, arratsaldeon Juanma. Parece que Ineos no va a permitir que llegue la escapada cuando ha visto que ha llegado a los 7 minutos. Sí, en un principio pensábamos que quizá pues hoy con este final, con la asturiana de por medio, pues que sería complicado que un equipo cogiera la responsabilidad, pero bueno, siempre hay alguien, ¿no? Y quizá puede ser una buena llegada también para corredores de Ineos. ¿Cómo queda ahora para vosotros la Itzulia? Bueno, ayer tuvimos, como visteis, pues una muy mala suerte, ¿no? En la subida final estábamos corriendo muy bien, de manera agresiva, con varios corredores que están muy bien de forma, pero vamos a seguir peleando, ¿eh? Ayer era la etapa 3, estábamos en el ecuador de la carrera y bueno, queda mucho todavía, nuestros corredores están bien y vamos a seguir peleando, desde luego. Queda la última etapa que puede dar juego, ¿eh? Sí, va a dar juego. Eskerrik asko. Carapaz sailkapen nagusian 10 segundora dago. Ez. Zerapen handia badauka, Carapazak. Hemen 10koa jarri digu ordenagailuak, baina atzo 10koa lehitzen zuen. Atzokoa amaituta 34 segundora dago. Richard Carapaz. Gogotsu dago. Carapaz intentzioarekin ikusten da. Katalunian eta ibilizena baina askoz ere hobeto. Eta amorrazio hori askatu nahirik, ibilbideak oraindik 3 etapa hauetan, bihar eta etzi ere bai, zer esanik ez. Aukera eskaintzen dio eta uste dut Juanma Garatek berak autoan eta arbelean erakusten duen ausardi hori bere txirrendulariek errepidean itxatxi dezaketela, txertatu dezaketela, eta horregatik Education Firsteko oraindik azkeneko hitzik ez du esan. Ineosko lokomotora jarri daurrean, Xavier. Jonathan Castro Viejo. Getxoztarra. Makur eginda. Aurreko batean ere esan genuen, podcast batean, berak aipatu berri duela, datorren urtea izango ote den azkena. Ez daukala erabat erabakita, baina ja pentsatzen hasita dagoela, erretiroarekin eta beste urte bat, eta nahikoa izan ote dezakeen bezala aipatu zuen. Makina bat lan egin joango da behintzak. Oraintxe bezalaxe zenbat aldiz ikusi ote dugu. Aurrena talde apalagoan edo euskaltelen ibilizenean eta bere buruari erreparatzen zion, erlojuaren kontrako saioan maila bikaina, bere garaipen guztiak salbuespenik gabe denak erlojuaren kontrako saioan lortu ditu, baina gero Ineosek fitxatu, talde lanean aritu da, hasiera batean beti ordekan, orain bezalaxe, baina azken urteetako turretan, aldapagora ere, latz hobetu duela ikusita, makina bat txirrendularien lepoak bihurritutakoa da, Jonathan Castro Viejo. Eta Ineos aipatuta, Fermin, zurrumurruak goiz hasi dira, zurrumurru horietako batek dio, Carlos Verona, Movistar taldeko txirrendulariari, Ineos taldeak baztertu ezin duen eskaintza egin ote dion. Abuztuaren batera arte ez dira gauzatuko, ez dira ofizialak egingo fitxaketak, baina Gatxeta de los Porrek atzo eta Europako beste egunkari batzuek gaur jaso dute, Carlos Veronak Ineosen eskaintza duela. Eta Carlos Verona gainera beste talde batzuek ere nahi dute. Kontu jakina da, Sodal Quick Step taldeak, Renko Ebenepolen inguruan taldea sendotu egin nahi duela, sendotzeko premia daukala, mendatetan eta lan hobea egiteko. Eta Carlos Verona dela, Patrick Lefebrek fitxatu nahiko lukeen gizonetako bat. Verona lehen ere, Patrick Lefebreren aginduetara ibilia da, etik zen beraz, ez dakigu zertan geldituko den kontua, baina horri Ineos buruan ikusita hori etorri zait gogora. Carlos Verona protagonista bilakatu dela, Movistar taldearekin duen kontratua aurten amaituko zaio, eta Ineosek zein Loto edo Soudal Quick Step taldeak fitxatu nahi dutela. Ez badazpadako arrabotxap izan 2016an, denboraldi erdian talde utzi eta Urikara egin behar zuela esan zuenean, alde guztietatik eman zioten Carlos Veronari. Esan hori 2016ko abuztuan izan zen. Artur Garaian esan zuen taldea utzi egin behar zuela denboraldi amaitu horretik, eta hitzartua zeukala jarraipena Urikarekin, eta alaxe egin zuen, eta izugarriak entzun behar izan zituen bere garaian. Orain berriz ere Lefebvre atzetik du Carlos Veronak, Andorran bizi den madrildarrak. Bizitzak itzuli inguru eta norantzko aldaketa asko izaten ditu, eta Carlos Verona eta Lefebreren artekoa da, horietariko. Carlos Veronaren apustu garbi egin zuen Lefebrek, hori esaten zuen, arrobian eta bere alde lan handia egin zuela, eta gero zerta, eta
zukua edo fruitua jasotzeko garaian beste talde batek eraman zuela. Azken batean berak ere 11 aldiz egin izango du hori bera, baina hemen kontua gauza bera zein ikuspegitatik erreparatzen den izaten da. 57 kilometro orduko abiaduran soinua berak erakusten du zen olako ziztuan dabiltzan. Alde batetik ibilbidea lagun, beste baldetik atzetik mehatxua handitu, eta badekite pelotoiari enbidua botatzekotan orain ibilbide honetan errazago botako diotela, gero Lasturianan gora atzean maila handiagoko txirrendulariak hasiko dira eta lanean. DSM talde berezia da, DSM oso berezia ere. Gazte doatxoa dituen taldea. Eta Barde, azken boladan, itzuli honetarako Barderen inguruan antolatzen dena. Romain Barde. Erreleboetan gozo. Alde ederra dago, goitiperantxean joan, beti gorantxeko sasi ordeka izan. Lehen aizearen hotxare askozen handiagoa zen, orain ez da inbesteko horrurik, abiadura asko moteldu baita. Baina erreleboetan oso zintzarri dire, ez daukate beste irten bidere, ondo moldatze baina. Hanedanean, alduten neurrian. Eman alde 6 minutu inguruko tartea zuten. 2 minutura karri du pelotoiak, oraindik errenta polita da, oraindik alde polita da. Errenta baino aldea da. Eta atzoko ingurua dotorea zela, baina hau ere erakusteko modukoa da gero. Inguru hau ere inoren lotxari gabekoa da. Baditu leku ospel, zokogun, ilun eta bailara etxiak Euskal Herriak, baina gutxi batzu direla esango nuke, Fermin. Eta ez da itxuan etxealdera egiteagatik, baina uste dut hasi lehen da biziko etapa, gero Nafarroaren bihotza aldera joan dakoan, eta atzo bezalaxe gaur, parajeen aitzekierik ez du itzuliak. Hori, bidoiak hartu beharra. Hala ere urrun daude oraindik. Oxean Garridok Quick Steperekin jarritako 21 edo bidoia marka, urrun da oraindik. Urare Guinness errekorren libururakoan gelditu zen, baina ez da ohikoa. Ez haiek eta ez haien erdiak ere txirrindulari. Baina marka izan hori egin genuen, Sabiega, marka bizikleta gainean jarrita egin zuen, baina kargatuta. Arrabolan. Zuk bai horrelako egin arazi. Baina hor geratu da, eta jende asko goratzen du gainera. Horregatik berritu dut. Tosato aldamenean uiuka zuela. Mateo Tosato, gaur egun Ineos taldeko zuzendaritako bat. Gaur Santurtzin gara, Santurtziko etapa dago jokoan, bihar Amori eta Txanon Zornotzan izango da itzulia. Santurtzik, Omar Fraile du, profesional, Kamaino izan zuen, urte asko egin zuten, Kamaino berak ere urte batzuk egin zuten. Afizantan, maila hondiko ziklista izan zen, berezik erlojupekoetan, naharmendu zen Iker Kamaino, Euskal Teleuskain urte batzuk egin zituen, gero azken urtea gokerazmaiz eta taldean egin zituen Iker Kamaino. Aurrenekoak, fonak egin, pasako zen, Xabier? Euskal Teleuskadira pasa horretik, nik uste profesionaletako aurreneko taldea fonak izan zuela. Gero Saunierren, matxinekin urte batzuk egin zituen, Saunier, Scott, Fuji Xerbeto izanekoarekin. Gero azkenekoen etapen, ez? Endura Racing etap, hor ere babesle aldaketa eta izan zena. Garipentxo batzu lortu zituen, Portugalen, Norvegian, Mallorcako zinturuia edo izeneko proa baten ere bai.
2002tik 2014 bitartean, profesional, gaur egun 44 urten dituen Iker Kamaño santurtziarra. Eta beste profesional bat ere izan zen, hemen, profesionalen denbora gutxi irauntzen oraindik gaztea izango da, Egoitz Fernandez. Bai. Ura, esango nuke, urtasunekin pasazela. Japongo ukiotin taldearekin hain zuzen, Egoitzek afizionatuetan, fundazioaren taldearekin maitza zoragarriak izan zituen. Espainiako kopan Guadianako lasterketa, gero haunik izatea ez da tokatuko agian, baina Ataunen irabazi zuen, Oiartzunen irabazi zuen, Euskaldun sari irabazi zuen urte hartan, esan bezala gero Japongo taldearekin pasatzen, afizionatuetan Seguros Bilbao, Lizarte eta fundazioa izan zituen taldeak. Eta 2018an Euskadirekin, baina etzen gustora ibili. Eta posturik onenak uste du lasterketari onenak, hemen Getxon, laugarren eta zazpigarren. Alex Aranburuk irabaztako hartan, zazpigarren izan zen. Zenbat urte ditu Egoitzek, 30 bat? 30. Bai, gazte utzi zuen, gazte. Egoitz Fernandez, Ayertzabuena. Ayertzabuena, beste profesional bateri izan zen. Ayertzabuena. Iñaki Ayertzabuena. Ontzerekin eta Euskadirekin. Eta Euskadirekin, Euskaltelekin zela. Munduko txapelketa bat ere korritua. Hortxe Omar Fraile, santurtziarra. Etxekoa. Gaurkorako favoritoetako bat, eta inguru hauetan orain urrena itzuli ebili zenean, sextaon, Alex Aranburren atzetik, bigarren poston selkatu zen gizona. Gaur aziorako motibatuta seguraski. Iragarketara jo behar dugu, iragarketara bidean, aipa ezagadan, gaurko lehiaketako galdera, orain urrena Euskal Herriko itzulian Mailot-Horia lehenengo etapatik azken etaparaino zeinek eraman zuen aukerak Alberto Contador, Jon Izagirre edo eta Primoz Roglic QR kodea hortxe duzue, beketan parte hartzeko zuzenean. Pistatxo bat, Fermin, pistatxo bat. Bai, bota. Birritan lortu zuen gainera. Bai, jauna. Bi dira birritan hori lortutakoak. Eta bat, hemen dago. QR-a, esan bezala, lehiaketan parte hartzeko zuen eskura. Iragarkiak eta lastergara berriz ere, Santurtziko etaparekin.
kilometro, eta aldea 4 minutu sokatira dago. Eta hoxe, espero zen gaurko etaparako kontuan izan da sailkapen nagusirako etzela, sailkapen nagusiko kontuz egin beharko etapa bai, egunero bezala, baina atzoko gogortasunik, atzoko tentsiorik gabeko etapa da. Podium helburu duten gizonentzat aldiz, etapa iztarientzat, aukera aproposa. Iesaldian zaildutako gizonentzat. Eta atzean lan itzela egiten ari dena, haizea puskada jaten da jandu, Brandon Rivera, Ineoseko kolombiarra. Benetan lan itzela egin du, baina hasiera batean lanak berehala etegina izan duen arren, hor geratu da 4 minutu inguruan errenta. Segurazki pentsatzen dut Ineosek ere esango duela. Bueno, hemen beste talde batzuek ere badaukate hautagairen bat edo beste, gureak bezain sendoa izan daitekena, eta behar bada gonbite hori luzatzen erariko dira. Uste dut, beraiek nahiko balute erritmoa bizitzeko gaitasuna bat dutela, baina eskarmentuak horrelako jokabideak ahalbidetzen ditu, alegia ea beste batzuk ere ikusita 4 minutuko langa hori jaisteko zailtasun edo dutela, beste batzuei ere lana eginarazi eta iruditzen zait Movistar taldeari alako zehar begiratu bat egingo diola Ineos taldeak. Alex Aranburuk segurazki etapa begitan hartuta izango du, oroitzapen onak ditu, eta Omar Fredek eta edozein edaki gaur Alex Aranburu edozeinentzat arrisku handia dela, eta horregatik gero saria jaso nahi izaten duenak ere lan egitea bidezkoa denez, Ineosek uste dut modu batean hori eragin nahi duela, beste talde batzuen lana eta horien artean Movistaren. Juanpe López, atzo mugitu zen txirrendularitik. Bai, ondo, Oso ondo. Atzo oso ondo, bai, demoraldiko aurreneko agerraldi txalogarria zizuen atzo. Jabonako etapan, bai. Arazoak izan ditu hasieran, baina orain osatu da. Iaz demoraldi bikaina egin zuen, iazkoa berdintzen. Hanak izango ditu aurten, iaz giroan lider izan zen, egun asko egin zituen gainera Maila Rosa soinean Sevillako ziklistak. Horpineko. Horti hemendik, Santurtzitik pasako dira. Ez helmugatik bertatik, helmuga ingurutik bai. Eta diferentzia 3 minutu eta erdira ere gerturatu da, beraz, orain Jaiko Alula taldeak ere hor jarri ditu bere hainbat txirrendulari lanerako. Eta horiek ere intentzio garbia dute. Beste Mateo Sobrero, sailkapen nagusian hor dago 4. postuan, eta Mateo Sobrero Leitzan erakutsi zuen etapa garaipenerako oso aukera ona izan dezakela. Han Ide Schelling izan zuen aurretik, ez zait iruditzen gaur 2. mailako mendatea bizi gotzen baldin badute behintzat Ide Schelling berberetarrak aurren pasako duenik, eta Jaiko Alula taldeak Mateo Sobrerori etapan izan ditzaken aukera korratu nahirik, konfiantza eta laguntza erakutsi nahi dio, eta uste dut horregatik jarri direla buruan. Beraz, hemen gehien bat Alex Aranburu aipatu dugu, baina pelotoian ikusten ari garenez, beste askok ere badute etapa garaipena lortzeko intentzioa, eta hori lortunak ez du aurkariri faltako. Bai, barkatu, Mateo Sobrero aipatu duzu, eta aurten egin duen bilakaera edo jauzia galanta da, ez? Paris-Nizan ere aurrean ikusi genuen mendiko etapetan, eta aurten demoraldi honetan ematen ari den maila, italiarra Mateo Sobrero, bikaina da. Oso. Mateo Sobrero erlojuaren kontra, nabarmendu izan den gizona izan bai, eta bereziki erlojuaren kontra, gero eguneko iesaldietan eta protagonismo pixka bat izan du, egin dituen giroetan, bereziki, mendiko etapetan ere bai, giroko 3. asteko, ara hemen egunerokoa. Bai, hemen biziketa hor dago, erdian eta UAEko Grosjarner, Felix Grosjarner. Eta bestea Lehen Reize izango da. Hor Jumbo Bismakoa, Lehen Reize.
Altetuena, groskaguena, ikusten ari garen ez. Zuler, galdu zuen behitzako etapan. Ja, ikustezagun, aurrean izango zen. Eta deskuido bat nahikoa, Hor txerdi parean, bai. Hor errepideak eta ibilbideak ez zuen inolako aitzakiarik, baina eroriaren, eta hori uste dut, nire iritzi izango da, ez da inolako teoria, baina uste dut nahiko garbia dela. Eroriaren, arrazoiaren zatirik handiena, txirrendularien jokabideak izaten. Ibilbidea eta beste dozein ezaugarri baino gehiago. Txirrendulari batek ez nahi eta biztan da. Baina deskuidoren bat izatea nahikoa da, errepiderik zabalenen ere denak hankazora joaten. Eta askotan ibilbide itxi eta estu eta aldrebesean edo zoru lakarrean ere, tentuz eta ibiltzen dira eta batzuetan kabitu ezinak ere eragiten du, baina zatirik handiena, eta ezin hori errua botatzeatik, baina eragile nagusia txirrendularia bera izaten da. Ez bihurgune eta ez ibilbide, txirrendularia bera. Zuler aipatuta, Zuler bera askotan erortzen da, askotan erori izan da Zuler. Turrean, orain 2 urte, aurreneko etapa xelebre hartan, erori eta eskumutorra utxita, erretiratu zen. Urte hortan bertan, 2008 batean, alegia orain 2 urte giroan, Bizkarren kolpe handia hartuta, erretiratu eta gogoan dut, Fermin, taldean alako ikamika bat izan zela, Txente Garziari etzitzaiolako erretiratzeko adineko iruditzen, eta Etxeandri berak ere hori santuen, pentsatzen zutela jarraitzeko moduen izango zen. Eta gehiago ere baditu, 2019ko Kataluniako boltan azken etapan, erori eta eskumutorra utzi zuen, 2017an Puleiko sari nagusian alegia badirela batzuk, sarri erortzen direnak. Eta beste bat, nabarmena dena gainera, eta bere datuei erreparatzea besterik ez dago, palmaresa era askotara osatu daiteke, garaipenekin zein eroriekin, Wilco Kelderman. Wilco Kelderman erori ez den lasterketarik ez da seguraski izango. Maila izugarria duen gizona, baina teknikoki oso justua da Wilco Kelderman. Marc Zuler, sailkapen nagusia helburu zuela genuen errepidean, eta beste baja handia, sailkapen nagusiko beste gizona Pello Bilbao denbora zeraman erretiratu gabe, itzuli bat utzi gabe, aurten denbora aldea eseran egun bakarreko lasterketa batean, Australia aldean utzi zuen bukatu gabe, baina itzulia, orain urrena bukatu gabe utzi zuen itzulia, Paris-Niza izan zen, 2008ko Paris-Niza. Horrek esan nahi du, 211 lasterketa egun zeramatzala jarraian erretiratu gabe. Pello ere, Zuler bezalaxe, pelotu honetatik kanpo geratu da. Hiru minutu. Santortzin esprina tarteko helmuga, dena delakoa, bonifikazioarekin. Aurrenekoak 3 segundo, bigarrenak 2, hirugarrenak 1. Hemen dira, helmuga inguruan. Zimekoa, sailkapen nagusian 6 minutu eta 20 dira. Caicedo, Education Festekoa, ordu erdira dago sailkapen nagusian. Hauxe dute gero helmuga. Hor eskubitera hartu duten horretan, aurrera jarraituko dute, eta helmuga gaur ere trikin mailatsua da. Azkeneko 100 metroetan, bihurgune badago ezkerretara, eta gero aldapa gora. Beraz, Leitzakoaren antza du, baina gaur
bigarren doan txirrendulariak, atzerapen askorik ez badu, esan dut, metrorik galtz ez badu, eta indarrez osauta baldin badago, gaur gutxienez aukera egon daiteke, bigarrengoak aurrenekoari aurre hartzeko. Hori bai, abiadura handien etorriko dira, eta gaur ere, azken bihurgune hori, aurrena hartzen duenak, sekulako abantaila izan. Lan erdia eginde izango du, bai. Aukera badu gaur bigarrenak, baina ez da horretik sartzea komeni gaur ere irabazteko. Aldela aurrena sartzea, hobe, segurazki. Batez ere abiadura handien sartuko direlako, eta ez delako leitzakoan bezain motela izango. Baizik eta abiadura handien etorri eta inertzia horrekin azkeneko 75 metroetan inork-inori aurre hartzea ez da izango, aldapagora izan da. Santurtziko irudiak, Santurtzi eta bere portua. 55.000 biztanleko herria da Santurtzi. Eta itxasoari oso lotua dagoen herria. Juson, totalgo bretoia, Juson, bigarren iesaldian, gaur. Bi minutu eta 35 segundo. Iesaldiak oso lanek ez dauka. Oso. Eta helburu ezinezko segurazko. Lehen izan duen aldea, 6 minutu ingurukoa behar zuen. Azken mendatera bidan iesaldiak. Berme pikin bat izango bat zuen. Ez, diterdi ez da. Mendate luzea baita. 8 kilometroko igoera dute. Asturiana, Beatzar. Horixe da geroko azkeneko bihurgune. Hor pasa dutena. Orain goitipera, gero beste zentzuen etorriko dira. Eta Portugalete aldetik etorriko dira, eta hemen beste norantzkoan ezkerrera izango dute bihurgune. Santurtzi parkea. Herritarren bilgune nagusietako bat. Mateo Sobreroren itxaropenean Jaiko Alula taldea. Simon Yatesekin xika bat uste dut etxipen pintutxo bat izan dezakete. Beno, orain Sobreror dago, Sobreror dago. Podiumoko borroka horretan, Mateo Sobrero, 3 egin behar du horretarako azkeneko etapa. Simon Yatesek berme gehiago izango da azkeneko etaparako. Sobrerok baino Atzerapena dauka handiago, 24 segundura dago Simon Yates eta... Alere, lehen Alfontsok ipatu du aurten Paris izan, aldapagora inoiz ez bezala ibili dela Mateo Sobrero. Talde lanean, aritu behar izan du Sobrero, baina inoizko mailarik onena eman du, aurten aldapagora Sobrero. Eta Sobreroren koinatuari buruz ez aldu, ez esan behar, Xavier? Gana hundia, ganak igandean dauka, urteko lasterketetako bat. Milano Sanremo ikaragarri egin zuen, podiumean amaitu zuen, bigarren amaitu ere, Poggio pasata eta Paris Roubaixako dago, orain. Erabat jarrita, Filippo Ganna, Milano Sanremo ezkeroztik, ez asko egin, hori bai, izan ondo entrenatu duela, egin beharrekoak uste ondo egin dituela, eta nahi lukela junior mailan irabazi zuen lasterketa, maila nagusian irabazi, naiz eta aitortu duen junior mailako Rubek, maila nagusiko Ruberekin, hauritxe izena besterik ez duela. Ez eta arbidetan, Milano Sanremon alako pedalkolpea erakutsi bigarren izan eta ondoren jokatutako arbidetan ez da hain ondo ebili. Harelbeke sari nagusian 10. postuan salkatu zen, Gante Bebelgenen erretiratu, Flandrian ez zuen parte hartu, Flandian barna bai, baina ere oso patiare ibili zen, 81. postuan sailkatu zen. Gorputz ezaugarriak oso aproposa ditu, potentzia handia eta pisua. Baditu Ganak
arbidetan ondo ibiltzeko, baina iruditzen zait bere gabeziatxoa teknikaren ildotik etor daitekela. Horretan ez du emaitza honi lortu, berak Pairruben profesionaltan lortu den emaitzarik onena 35. postua da. Baina, aurten, bereziki Milano San Ramon oso ondo ibili zela ikusita, inoiz baino itxaropen handia badu. Gaur egin dioten elkarrizketa luzean, hasieran, gustatu zait. Eman duen erantzuna, Paris-Roubaix zalea zara, beraz. Horrengo balde baten, zalea? Paris-Roubaix zalerik baldago. Paris-Roubaix ikusteko bai. Ikusteko lasterketa ona da. Egiteko ez dut uste, inor gustoko duenik. Ganak esan badu, zerbait izango da. Irabazitako txirrindulariek esan izan dute hori, eta honek hori Bernard Hinaulek esan zuen. Bernard Hinaulek Paris-Roubaix irabazi zuen eta gorroto zuela lasterketa hori. Eta Bernard Hinaulek esan duzula, eta joan zenik gainean Pogačarrek egin, eta gero Pogačar Paris-Roubaix irabazteko gai izan hotelitekeen, eta hor aideratu dute, sarean jarri dute. Pogačar baino harinagoa zela, Bernard Hinault 64 kilo zituela, gehienez Bernard Hinaulek bere karairik unenean zertxo bai gehiago da, Pogačar askoz gehiago ez, baina zertxo bai gehiago bai, orain, eno esango, Bernard Hinault izaseme bai, sendokotea bezala ikusten genuen guk, baina bai, begira eritu gara eta turreko pixua 62 kilo zuen. Bernard Hinaulek iruditzen zait Paris-Roubaix irabazi zuen eta gehiago izango zuela. Bada lau inguru izango zuten. 75 behetik arizi ematen zuten. Orduan gainera ohitura hori izaten zen. Denboraldi hasieretan eta txirrindulariek ez ziren gaur egun bezain janda egoten. Orduan esan daiteke biluzik jarrizkero hori asko lumatuak izango zirela, gaur egun birigarro lumatuak ematen dute, askoz ere jandago egoten dira, hor Goskragner lehen hartu duen eta izan duen zilipurdiaren ondoria begibistan dituela. Baina, uste dut, Mati van der Poelen adierazpenak ere kontutan hartzekoa direla. Mati van der Poelek gertutik ikusi baitu, Pogačar, Goskragnerren taldekideak zer egin ditzaken esan du. Bai, honek, 5 monumentuak irabaz dituzke. Beraz, Mati van der Poelentzat ere, hautagai izan daiteke Paris-Roubaix bertan Tadej Pogačar. Irabaz ditzake, ez da zalantzari motorra inor baldin badu berak baitu, baina San Remo eta Roubaix lasterketa bereziak dira, Alfonso! Bai, zerbendatik pasatzen ari gara, errenta jaisten ari da nabarmen, 2 minutuko errenta dute buruan doazenek eta zierbendakoan hor eta Inigo Losegi da, Kerfalamako ziklista hemen itzulian dagoen aurten debuta egin du Euskal Herriko itzulian eta gaurkoa ere berarentzat etapa berezia benetan. Bai, txingoan, Inigo Losegi. Eta zierben aipatu duenez eta inguruan gabiltzanez, itzulia irabazitako bat badu inguru honek. Luis Pedro Santamarina, 70ko Euskal Herriko itzulia irabazi zuen Santamarinak. 2017 izan zen. Luis Pedro Santamarina itzulia ez ezik, gauza handiak irabazi zituen. Espainiako guretan 2 etapa bai, Italiako Giroan etapa bat bai. Elosegi, Movistarrekin 3 urte egin ondoren, orain Kenfarman da, Inigo Elosegi. Eta minutu terdi besterik ez, kito. Bai. Uste dute gaur beste behin ere, eta behar den ondorio nagusitako badela pelotoiak nolako ahalmen ia mugagabea daukan, ia edozein iesaldi zapuzteko. Gaur pentsa 7 minuturekin zen nolako itxaropena izan zezaketen iesaldian zikoazenak eta pelotoiak ezeretzean utzi du nahi izan duenean. Horixe da, nahi dutena egitea. Jolasean ibiltzea, iesaldean sartzen diren txirrendulariekin. Santortziko tarteko helmugan, erregulartasunaren sailkapenerako puntu banaketan, Tesfazion, Jusom eta Barrenetxea horatu. Igo dituzten 3 mendatetan Barrenetxea izan dela lasterketa buruan eta 29 punturekin geratuko dela, seguruen nola eta hurrengo mendatea ez duen aurrean pasatzen. Jon Barrenetxea. Hortxe Jon Barrenetxea. Erreleba ematen. Eta Jon Barrenetxeak segurazki
Ruben Martinezen aginduak ere jasoko zituen, eta hemendik aurrerako lanak segurazki alperrikako izango dira etzit iruditzen, Asturianako gainera iesaldie buruan ailegatuko denik. Asturianak lehendabiziko erdia bintzat oso du gogorra, oso gainera, bigarrengo askoz ere eraman errazagoa da, baina atzean ikusita nolako intentzioa dagoen, eta gizonik azkarrenak atzean gelditzeko intentzioarekin pentsatzen dut, talde murriztua nahi duten taldeek erritmo bizia jarriko dutela Asturianan gora, eta horren bestez orain dagoen minutu eta 20 segunduko alde hori ezer ez du, eta iesaldi hau irentsiko dutela gailurra errapatu horretik. Zierben atzen utzi eta orain aldapatxo hau, koskatxo daukate. Hemen gora egingo dutena, laster behera egingo dute. Zierbena, arena. Larrigadan izango da, puntu beroa. Sprint bonifikatua Muskiz aldera hartuko dute. Eta Muskizti gora La Asturiana. Eta Inigo Lesegiri itzaio faltako handimorik, bere etxetik, gurasoen etxetik 200 metroa pasako da, eta bankartak, ikurriñak eta pelotasunik etzaio faltako Inigo Lesegiri, eta dagoeneko ia begi bizan ditu pelotoiak buruan doazenak. Lehia dago eta lehia ikusi behar dugu, eta begira, Movistar ere agertu da. Nik iragarri dut, nire ustez behintzat, Movistarrek gaur zeresan handi izan dezakela, garaipenerako hautagai sendoetako bat Alex Aramburu da, eta lasterketaren gidoia idazteko talde nagusietako bat. Difference stay the same, always around 2 minutes, and we have now the climb that I told you before. Will be 2 days more or less around 3%. Bataz beste hurrengo igoerak 7 dauka, 7 kilometro terriko igoera. Inigo Elosegi, aipatu dugu Inigo Elosegiren aitona Jose Antonio Momenea, ezaguna izan zen bere garaian, Frantziako turren 4. egin zuen, Espainiako bueltan 5. 1976an, Zierbenakoa zen, bere biloba da, Inigo Elosegi, gaur egun erropian dugun gizona. Japongo kultura zera bat maite minuta dagoen mutila da, Inigo Elosegi, Japoniera ikasten. Ari da, pentsa. Gorputzen ezetik, buruan ere talento bat du, Eta aficionatutan asko ibili zen, asko eta ondo. Valentziak irabazi zuen, erakusta jaman da irabazi ere. Espainiako txapeldunari izan zen. Zerte taldearekin lan bikain egin zuen, baina kasu harrigarria da, Inigo Elosegi, kasu harrigarria da. Aficionatu mailan hainbeste ibili eta gero profesionaletan bere buruaren konfiantza gutxi eta oso eginkizun xumeak jarrita ere, Movistar taldean urgarraiorako lanak eta aginduta ere konfiantzari gabe ibili den gizona izan da. Eta uste dut izan duela patxada, izan duela taldeak pazientzia, 3 urteko kontratu egin zioten, eta 3 urte horietan ezer gutxi erakutsi duenez, horregatik lehen urtean ez zioten berritu, eta orain Juanjo Orozek eman dio beste aukera bat, eta Juanjo Oroz sinistuta dago profesionaltarako gaitasuna izan dezakela, eta bere kirol ibilbidea zuzendu nahi du, ea probetxuren bat ateratzen diote. Bat kilometrora, hasiko dira, aldapa igotzen. Mauro Smith, etapa irabaztear izan zen bastidan, Mauro Smith. Gaurkorako ez da hautagaitxarra. Kopti Bartali astea irabazita dator, eta gaur gizon azkar asko ez dira izango. Helmugarako 2 kilometro falta direla aldapatxo badago gainera, ez sexta honigo behar izan zuten bezain gogorra, baina Trapagarandi barrena etortzen direnean Portugalete aldera igoko dira Santurtziko helmuga harrapatu aurretik, eta hor aldapatxo bat badago, eta ez dakigu ze bilakari izango duen lasterketak, baina ordungoa gogoan, orduan 19 bat lagun ailegatu ziren, eta gaur hemen, salkapen nagusien atzetik dabilen beste gizon bat ere, lehen da biziko postuetan izaten, Godi, 4. postuan sailkatu zen, Alex Aramburu idazteko ekitaldi hartan, beraz, pentsa, ze
era desberdinetako txirrendulariak onartzen dituen gaurko amaier honek hautagaien zerrenda. Muskizera gerturatzen. Eta Muskiztik barrena. Loko dira gaurko eguneko mendaterik gogorren. Beltzar edo Asturianara. Horrena beste koskatxo bat izango dute, larrigadako igoera, eta zela esprina minutuarekin da, iesaldia beraz. Txura batean, misaria hemen banatuko dute. Errealitate gordinak kolpatu du beste behin ere iesaldiaren ametsa. Pelotoiaren aginteak. Askotan ikusten dugun posturan, taldez talde, ildo oso markatuak talde bakoitzak. Irudi hau Bastiako etapan ikusi genuen. Errepide zabalean, horratxe pelotoia. Errepide alderik aldeak dutan. Eta Egan Bernal, Ineos taldeko txirrendulari hori, lanerako dago, ere errekuperazio prozesuan, osatzeko bide horretan, lanaren bidez eta taldekidei bere ahalegina eskainiz osatu nahi du. Ethan Hayter, Bastidan garaia izan zen txirrendulari gurpilean duela. Vete aquí organizándonos bien, ¿eh? Estamos a menos de 15 kilómetros del principio del puerto definitivo, decisivo del día. Venga, colócamelos ahí y venga, vamos ahí, que ahí se va a empezar a tostar todo, Venga, vamos ahí. Venga, ánimo. Laster piztuko du bakarren batek suziria eta horrasiko da festa. Piztuko duen ez dakigu. Festarako dagoela jende badakigu eta giroa izango da gaur. Agindua ez dakit, nori emango zion, baina litekena da Jose Erradari matea, zen esan dio, antolatu izkidazu, eta gazteleraz esan duenez, ez dakit, hor frantziarrak, alemaniarrak, euskaldunak badira, ulertzekotan uste dut Jose Erradari bideratutakoa izan daitekela, pentsatu nahi dut, ura eskarmentuz ere jantziena, veteran honetariko bada, eta talde guztiak garbi dauka, Jon Izagirre eraman behar dutela hor ondo kokatuta. Ruandako turra bitan irabaztako eritrearra asmarakoa. Iaz eta orain 2 urte. Bietan izan zen eta bere garaian aipatu zuten, hau izan ote zitekeen 3 asteko itzulietarako Afrikarrik egokiena. Eritrearra aipatuta Fermin, Intermarché taldeak Girmairen bitartez bere aztegirako 18 urteko eritrear bat fitxatu du. Akilu Arefaine. Oso gazte oraindik, berriki jokatu den Amisa Bongon eta etapa batean baino gehiagotan borrokalarinaren saria irabazi du. Beheko mailetan Afrikako txapeldunen izan da, bai rojoaren kontrako saioan, iraupenekoan eta oso maila ona manduen gizona da. Eta hor ikusten ari garena, eta uste dut hori dela albistea, Afrika beltza hasi dela bere fruituak ematen. Azpiegitura falta da, baina horretan ere bai Ineosek, bai Intermarchek alako ahalegin bat egin dute eta erakutsi dute. Hango txirrendulari gaztei, bai bizikletak eta baliabideak eskura jartzen, eta garai bateko munduaren edo zenbait zuen ametsa, Afrika beltzetik ere bizikletarako txirrendulariak ateratzekoa, benetako errealitate sendo izatetik gero eta gertuxiago dagoela ematen du. 2025an Ruandan izango den munduko txapelketak ere seguraski horretan asko lagunduko da. Afrikarek ezagunena, Girmay da, mailaz eta buru dela. Ginean Girmay, iaz Gent-Wevelgem, gero Italiako giroan etapa. Horten, estabil. Ez iazko maila bintzat eta Paris Roubaix ez du ingo. Amstel ere ez, eta Udaberriko lasterketak honen bestez Kitto Girmayren zat. Intermarchek Flandriako turrean oso zorte txarra izan zuen. Girmay erorita erretiratu, Taco van der Horre erorita erretiratu, eta Amede Gent ere bai, eta hoientzat Udaberriko lasterketak Kitto amaitu dira. Arbi eta kondia igandean izango da.
Paris-Roubaix eta zuzenen eskainiko dugu, Xabiaga. Zahaztu. Eguerdiko ordu bat inguruan hasita izango gara. Igandean Paris-Roubaixekin ordu batean, Xabiaga. Konturatuta egongo zara, itzulian ematen dizkizuden erreleboak eta hauxamarra direla. Ruberako gordetzen ari zindarrak bermein. Ruben, luzeoak emateko asmoz nabil. Aterako dituzu hemen, gorde eta bozkazun horiek denak. Ordu batean hasita izango gara zuzenean, Paris-Roubaix hundiarekin. Larrigadara bidean, aldapatxo hau, igoera eta jetxiera, eta ia, haste dute, etapako azkena, Arbeltzar edo La Asturiana. La Asturianaren izenaren nondik norakoa, Xabier? Baizu, nonbait hor emakume asturiar bat, taberna bat zeukan. Inguru horretan eta horregatik. Deitzen omentzaio La Asturiana mendateari. Hor, bertako auzoa Borja. Borja omen da bertako auzoa. Eta Arbeltzar ere ageri da paperetan, eta ageri denez, aipatzea. Togatzen zaigu, guri. Guk aipatzez badugu, zeinek aipatu behar du, inguru honetan Arbeltzar. Gustora aipatu ere. Aurrera, Alfonso! Bai, pelotoiak orain buruan doazenak irentziko ditu. Barrenetxea lehena izan da talde txortatik geratzen, eta bertan ditu jadanik pelotoiak ieslariak. Eta aldapatxonetan, azken aldaparen aurretik dagoen aldapatxonetan, harrapatuko ditu eguneko protagonistak. 29 kilometrora, Kito gaurko iesaldia, 6 minututik gorako aldearekin izan da tarte batean, itxaropena izan dute, izan dugu geuk ere, itxaropena edo behintzat bizirik zegoera, esaten aritu gara iesaldia, eta bere aukeratxoak izan zitzakera, baina ez eskudatu pelotoia lehiatzeko dago, eta pelotoia lehiatzeko dagoenean Kito. Nekez egiten du aurrean den taldeak bidea. Ineosek aldatu du gidoia. Jumbogatik libre zirela bazekiten. Jumbo salkapen nagusia da du buruan. Jumbo segurazki etapa garipenaren jokoan eta ez da ikeragarri estutuko. Ez zait iruditzen horretan adarrak hautsiko dituztenek. Eta horregatik Ineosek ja ardura hartu duenean hor beste intentzio bat garbi gelditu da. Haiek salkapen nagusian baino uste dut aukera gehiago dutela etapa garaipenean. Eta horretarako iesaldia zapuztu behar zenez, behin Ineosek lana beltz egin du, gero Jaiko Alulere agertu da. Azken kilometro hauetan beste batzuek ere ez lana, baina pelotoi buruan jarrita beraien asmoa erakutsi dute, Movistar horren lekuko, Parenik ere zerbait egin du, Soudal Quick Stepek ere Schmidtekin eta aukeraren bat izan dezakete, beraz, ja, Ineosek jarritako bide horretatik beste batzuek ere protagonismo lortu nahi dute. So guys, as I said in the meeting, we are closer to the bottom of the climb. The position is super important. So we are going to do what we said this morning, guys. So we will start hard with Esteban. With second boys, we are going to start the climb hard with Esteban, and then we keep the action with you, Richard. Come on, guys. We'll go for it today. Come on. Garate talde ondo dauka, aginduak ondo eman dauzka, gaur goizean, Estebani erne egoteko, Xabier, ara, Rohan Denisek utzi egin du lasterketa. Rohan Denis, Jumbo Fismako Australiarrak lasterketa utzi egin du. Zerbait izango du, atzo lan eskerra egin zuen. Atzo pelotoia horrean kilometro batzuk egin zituen. Eta antzeman daiteken galera da, biharkoan edo lasterketa estutzen denean, lehen da bizio kilometro oso luze eta mentzat, lan izugarria eta oso eraginkorra egin dezake Rohan Denisek. Hori da bere bertute nagusietakoa. Behar badazken kilometroetan izaten den eraso festa erogorretan eta kokapena borrokatu behar horretan ez du ezer jakina izaten, Jumboren galera hori, binegok antzeman lezake. Mesederik biztan da ez diola egingo. Horrek ez duzen nahi lasterketa irabaziko ez duenik Rohan Denis erretiratu delako. Horreztuk ez du hori esan nahi, eta gutxiagorik ere. Baina lanera... Ez makulu honba galdu duela esan nahi du. Makulu hona, bai. Makulu hona.
Eta Juan Magaratek oso agindu zehatzak. Bigarren gizon gisa Esteban Chavez, uste dut aurrenekoak harrapaz izan daitekela, salkapen nagusirako eta bar, baina atzoko jokoa errepikalezake Education First taldeak. Alegia, mugimenduetarako askatasuna Esteban Chavezek izan dezakela. Zer asko jata aldapatxo bukatzeko. Aldapa bera. Pelotean mugimendua. Eta zer da, Movistar? Itxura batean bai. Movistarrek bizpairu aukera onditu lasterketa modu horretan nahasteko. Bai, Movistarkoa da. Lasterketa nahasteko oso baliabide onak ditu. Eta salkapen nagusian bizpairu lagun aurrean izan da, beste inor baino aukera zabalagoa dauka horretarako Atxibilaren taldea. Baina, dirudienez, kontrolatzera bakarrik, atera da. Orain aurrera egiteko intentzio duka. Hasiera batean gelditu eginda, eta hori deigarri eginda. Baina begira, Jon Izagirre beraren mugitzen hasi da, eta baita Jonas Pinego liderra bera ere. Ruben Guerreiro, Jon Izagirre. Hemen, Pinego, segunduak, gain horretan, eta Jon Izagirre bera begira nolako esprinta jokatzen ari den, Pinegorekin, estua oso polita. Pinego eta Jon Izagirre. Nolako garrantzia duten gainsariek, 3 segundu gatik ze estutu eman dioten euren gorputzari. Magnalti irugarren. Pinegok eta Jon Izagirrek. Lasterketa nahasia izango du Pinegok. Menderatu edo ez beste kontu bat izango da, baina uste dut txirrendulari eta talde desentek azoratu nahi dutela Pinego. Azoramenduaren bidetik etor baiteiteke bere uzkaltzea. Buru zaila, zinez. Pinego ezer baldin badu, bermea baitu. Zaila, baina probatu gabe ez dago jakiterik. Trekek ere, Molema bera aurreratu du, Treken gizona, Eskelmose izango da. Orain aldapa bera, azesua orain. Juan Magaratek esan die, kokapena oso garrantzitsua. Hasierako sarrera behintzat, arazorik gabe eta iruriak saiestuz egitea garrantzitsua da zinez. 3 segundo Pinegok, beraz 8 segundora Mikel Landa. Eta Jonek 2 hartu ditu. Beraz, Jonek 18 segundoko atzerapena dauka, Sobrerorekin bat egin du, sailkapenean Jonek. Laugarren postuan, alegia, Sobrero eta Jon Izagirre orain, denbora berean. Jon Izagirre, 11. postuan salkatu zen, Sestaon Alex Aranburuk irabazi zuenean. Beraz, gaurkorako, beste favoritetako bat ere, izan daiteke. Kofi taldeko ormaiztegia. Leitzako etapan etzuen ezer jakina izan, etxieran Jon Izagirrek. Etzuen ezer jakina izan. Eta beste sailkapena, orain esprineko pasaera hori kontuan izan da. Puntuen sailkapena aurre hartuko zion Pinegok Alex Aranbururi. 10 puntu hartu baititu Pinegok, azken esprin horretan. 3 segundo eta 10 puntu. Orain Aranburuk baino 8 gehiago dauzka puntuen sailkapenean Pinegok. Eta etapako azken igoera, une batetik bestera, hasiko dira aldapa gora, 7 kilometro erdiko igoera, benditza 6 erdikoa du, azken mendateak, 2. mailakoa da. Uneko mendatea da, gogorrena, elmugotik gertu, 15 kilometrora, gatxera arriskutsua duena, eta begira, pelotoiaren ere antzematen da kokapenak duen garrantzia, mundu guztiak aurrean sartu nahi du, Muskizen. Eta oraindik falta delarik. Mendate magalerako baina begira, Jaiko Alulakoa gor Simon Yates 2. postuan dela, Simon Yatesekin eta Mateo Sobrerorekin, Jaiko Alulak ere aukera bikoitza jorratu nahi du.
Antzera daude Movistarren, Alex Aranbururekin, Enric Masekin, Ruben Guerreirorekin ere saiakaren batekin dezakete. Education First taldeak ere Carapaz, Uran ez dabil alrebes, Esteban Chávez hor dago. Grupamak ez, Grupamako diren apustu egingo du. Baina orain txirrendulari desente daude zerbait egin nahi dutenak. Eta, begira, Binego, normalean taldekide zinguretuta ibiltzen da, orain bere kabuz hartu du erabakia pelotu inguru horretan kokatzeko, eta taldekiderek inguruan espaldin badauka ere, Elzeti Babak bere kabuz atera nahi ditu. Eta hori da txapeldun batek izan behar duen jokabidea. Ez inguruan taldekiderik ez duela eta negarra jotzen ibili, baizik eta beste favoritoak bere aurkariak diren lekuan berak ere muturra sartu, gurpila hartu, eta dagokion lekuan iraun. Aldea beti da garrantzitsua. Hemen mendatean. Eta azken mendateren sarreran kokapena garrantzitsua izango da, hasiera batean Zabala errepidean, gero estutu egiten da. Hasi dire gotzen. Kokapena garrantzitsua izango da. Lehen da biziko maldak hasi dira eta erritmo bizi-bizian Grupamakoek ala erabakita. Begira, Esteban Chávez eta Carapaz, eskuinaldetik. Education First taldeko biak. Eta intentzioarekin. Erne, bai, aurrera, Education Festeko, aurrera. Carapaz, hemen iguera honetan, aurki pasako duten eskubirako bihurgune batean, orain urren egozutenen erori egintzen. Leku ospel xamarra zen, zorua guztita zegoen, pikin bat, eta laprast egin zuen, Carapazek. Erritmo aldaketa egiten ari zen gainera, erritmoa bizitzen eta hankaz gora joan zen. Segureski gogoan izango du. Dudarik ez, gogoan izango duela. Txirrendulariek pasatako leku eta zoko guztiak ez dituzte den-denak buruan izango, baina horrelako pasarteak bai zalantzarik gabe. Godi laugarren postuan, eta pelotoia oso luz eginda eta Education First taldea azki-azkitik tropela astindu nahirik. Eta lidera ondo kokatuta 3. postuan, Maiotoria, Jonas Bineko, Godi gainean duela. Nortasuna erakusten ari da Bineko. Taldekiderek inguruan ezbaldin badu ere, azken batean aldapa gora gainera norberak. Hortxe birgune hortan erori zen. Carapaz, hortxe erori zen. Gaur zarori, errendoa gaur, taldekidearen gurpilean. Simon Yates ondo kokatuta. Gizonek indartxo honak azken batean. Enric Masere aurreratzen ari da. Esteban Chávezek erritmoa gogortzeko erabaki hartu du eta hortxe ikusten duzue igoerak lehendabiziko erdia duela gogorna. Nabarmen gogorna gainera. Ehuneko 12 eta 17ko penditza ere bai zenbait lekutan eta gero ja bigarren erdia askoz ere eramangarriagoa, gurpilan ere igotzeko modukoa. Pelotoiaren erditik atzera ja zuloak handitzen hasita daude. Esteban Chávez jarraitzen du, erriman markatuz. Alex Aranburu ezkerretik plastiko berdearekin aurrera eginaz. Horda, Rigoberto Uran. Eskuinaldetik dator, bai, Rigoberto Uran. Rigoberto Uranek sare sozialetan alako kritika bat utzi du. Aurtengo ibilbideren gainean eta horrela irakurketa oso desberdinak izan dira. Batzuei iruditu zaie kritika zorrotza egin duela. Beste batzuek aldiz ulertu dute bere ironia edo umorea baliatuz egin dituela adierazpen horiek. Bakoitzak erabaki dezala. Zen olakoa diren. Baina kexu gisa aurten itzuliak mendateren batean edo aldaparik ez duelako. Atzokoa gutxi iruditu zitzaion laburra eta oso motela izan zela. Aldapa behera erabakitzen ari direla etaparik gehienak eta ja ze demontre egin duten aurten antolatzaileek. Kritika hori, humorez edo zorroztasunez hori utzi du Rigoberto Uranek. Education Festen nagusitasuna horreneko zati honetan. 4 lagunekin, Garateren taldea. Honena Carapaz daukate, saikapen nagusian. Eta begira ze jokabide desberdina Education First taldeak, baina txirrindularitzak onartzen dituen bi taktika nabarmenak erabilita. Batean iesaldiak, Kaizedo sartuta,
eta ark hutsegin duela ikusita, orain kontrolanarena eta buruz-buruko lehiaren bidetik lortu nahi dute garaipena. Baina garaipena lortzeko, arbelean nolabait bi ildo markatu ditu gaurko honetan Juan Magaratek. Bata iesaldian sartuta da bestea buruz-buruko lehian ahaleginduta. Ja. Beno, biri gutxiago, birekin geratzen da Carapaz eta Rigoberto Uran. Eta hor zaindari lanetan dute, gain Rigoberto badoa. Jotzen uran. Txalogarria Juan Magaratek egin duen proposamena. Oso erasokorra. Eta pasidenetik gainera. Eta begira Binego, zuzenean, ia mundu guztiari erantzuten. Eta aixe erantzuten. Lehen egin kontu, 3 segundu hartzeko gainsaria lehiatu duela, gorputzari berehala buelta eman, esfortzura errekuperatu eta orain ere nola dabilen. Godi, Binegoren gurpilean, orain zutitu den gizon hori. Eta Erne Carapaz. Betxar Carapaz. Aldaparik handiena dagoen lekuan. Eta Binego erantzuten, pentsatu erekin gabe. Aurreneko zatia hementxe, aldapa gogorronek emango dio amaiera, aurreneko zati honi, iguerako zatirik gogorrenari, aixe Binego. Eta bera erasoan gainera. Binego bera atzoko etapa garaila. Eta zuloa irekitzen, Fermin, zuloa irekitzen, Godik ez dio erantzun. Aixe doa Binego. Baote, gol horatzean, Felix gol, age bierreko gizona, denak begira. Esango zuen bakarrik, hemen eraso festa, neu jo eta kitxo. Erasoa da defensarik onena pentsatuta. Jonas Binego, maillot horia bera, la Asturiana. Mikel Landa atorratzetik, Mikel Landa eta Jon Izagirre, mugitu dira orain. Iak elkarrekin bai. Golen inguruan dira. Ez dago zulorik, ez du zulorik irekitzen. Hemen Omar Freire atzean. Ez dauka orain urrena izan zuen pedal golperik Omar Freirek. Jonas Binego gutxi egiten dio Flori, Landa sartu egingo da. Gerturatzen ari da Landa, Jon Izagirre ez da parte. Gurpiletik atera du, Gurpiletik atera egin du Mikel Landak. Hemen da Binegoren gurpila, Mikel Landa, saikapen agusik aurreneko biak honen bestez. Etapako mendaterik gogorrenean, lasterk eta buruan jarraipen ematen dio Mikel Landak. Konforme den, Binegoren ritmoan. Bientzat litzateke ona zulotxo bat egitea. Gero bigarren erdian, kosta egingo baizaie buruari eustea. Bueno, pasatzeko asmari momentuz, Landak ez dauka, eta ez tarritzeko bestalde. Ondo estututa joango da gainera. Egin behar izan duen esfortzuaren ondoren. Eta oraindik maldago horrak gelditzen zaizki goerari. Oraindik beste bihurgune batzu baditu gaiztoa. Ja, Jon, laugarren dator Jon, golen atzean eta bere atzean, Godi dator. Bete eginda Jon, Eta berriz ere astintzen, Binego jotzen ari da berriz ere, bizitzen ari da. Bete eginda Jon. Mikel Landaren gurpilari eutxi nahirik, halako betealdi bat izan du eta orain gorputzari buelta eman nahirik, hanka zertxo bait, altxe egin behar izan du. Jonas Binego eta Mikel Landa marka da gero, saikapena da gero. Zerbaitegatik egoten den bezala. Saikapena gutxik aurreneko biak. Bai, eta aldapak ez du eskutatzen. Aldapak egia bakarrik onartzen du. Hemen bistaratzen dira. Bertuteak eta gabeziak. Begir hemen ere zen olako aldapa dago, natxe gendularia zutik jarrita. Handa, parean jarri zaio. Errelebotxe bat eman dio, eskatu egin dio leno, Ukalondoarekin keinu eginda, eta bientzat litzateke ona iesaldia. Parte handitzen ari dira, biago. Eta zalen artean eromena, atzan Godi. Erotuta, Binego eta Landa ikusita. Godi ondo dator gainera orain. Eta Jon, gainean, Godiren gainean Jon. Eta orain bai, orain amaitu da ja zatirik gogorrena, hemendik aurrera, leku askotan, sasiordeka eta askozera azkarrago joateko ibilbidea. Atzetik lau txirrendulari atoz horien artean, hor da Godi eta baita Jon Izagirre. Ja, Alex Aramburu, oraingoz ez da geri Alex puntuetako maillot bereziarekin dabil. Ezan atzean datozen lau egitatik 3, Godi, Jon Izagirre eta Felix Gol dira. Eta Enrik Mas bestea. Enrik Mas. Binego eta Landa. Zateo eramangarriagoa da. Dorua lakarra hori. Landa lehiatzeko dago. Landa, aspaldiko urteotan ikusi dugun onduen bai, etxeko lasterketan. Bigarren postua lortu zuenetik mailarik onenean esango nuke. Tur garailearekin Mikel Landa lasterketa buruan.
Binego nahieran ibili zen, gran kaminon. Bai, Alfonso. Beherantzko joera ere badu, orain tarte batean errepideak. Zira parte Jon Izagirre, Godi, Enrik Mas, Felix Gol. Eta jende gehiago ari da. Eta bai, jendeak gerturatzen ari da. Beste bat behintzat gerturatu da atzeko talde hartara. Hauek atzera begira etengabe referentzia nahi dute. Zenbateko tartearekin diren jakin nahi dute. Jarraitu edo hankaltza erabakitzeko. Oso apustu polita dago. Ustula hundirik ez dago. Hemen hartu eman ona bada, baina hartu eman ona izanagatik indarra ere behar da. Sasi ordeko honetan. Igita ari da sartzen, Igita sartu da hor. Beraz, Enrik Mas, Godi, Felix Gol, Igita eta Jon Izagirre. Lasterketa buruaren bila. Hor jaitxierarako Jon Izagirrek ditu oso ezaugarri honak. Baina zula hunditzen ari dira. Sasia ordeko honetan ere indarra oso erabakigarria da. Hartu emana bakarrik ez, indar ere behar da. Eta garapena ondo luzatu eta ura mugitu ezkero, abiadura askozera handiagoa lor daiteke, igoera guztien izan duten alderik handiena izango dute seguraski oraintxe bertan. Eta Mikel Landa sufritzen. Burumakur darama burua jasotzeko almeni gabe Mikel Landa Binegok. Freskoago ekimena aurren hartu duen txirrendularia, Jonas Binego. Lepoa bihurrituta, esprintikia joaraziz. Darama. Jonas Binegok, Mikel Landa. Eta hemen beste ritmo bat ikusten da, Beste ritmo bat motelagoa biztan da. Atzetik Magnalti eta Eskilmose datoz. Boskote hau, zazpi bihurtu daitezke. Eta beste bat ere bai, gerturatzen ari da beste bat ere, eta gehiago ere bai, beraz jetxieran, seguruenik, hauek bat egingo dute. Buruan gogoratu Binego eta Mikel Landa. Saikapen nagusiko aurreneko biak elkarrekin. Hemen Jon. Igita orain erreleboan. Baina diferentzia gora. 23 segundo. Igoeraren zatirik gogorrenean baino alde handiagoa lortzen ari dira bigarren zatian, sasi ordekan. Azken tarte azkar honetara indartsuago ailegatu diren seinale bereziki erreleboa eman eta bater eskatzen ari itzaion gizon hori Jonas Binego. Alde handi xamarrarekin indartsuena gaur. Eta gora, eta segundoak gora. Motoren erreferentzia eta alizan ezkero eskaintzen duen babesa baliatuta, makurtuta. Atzean inor ezparamala bezalaxe, Jonas Binego. Eta lagun hauen artean 8 segundo daude saikapen nagusian. Etapa 5 segundorekin abiatu dute, baina 3 hartuta da Binego eta honen beste 8rekin. Eta etapa mairako segundoak falta dira. Mikel Landa uste dut orain, gorputzari buelta emateko ahaleginean dabilela. Ez da errelebora pasatzen eta asmoa izango luke, baina indarrez justu xamar. Segurazki bihoztaupadak zertxo eta apaldu egin nahiko ditu eta hanketan daraman mina arindu egin nahiko du. Jazarpenean Godi, Gol, Igita, Jon Izagirre, Magnalti, Simon Jaiz datorrenein. Alex Aramburu sartu alda baita. Alex Aramburu ote da talde txoan. Nox ere aurrean zen, Eskilmose ere bai, Magnalti ere bai. Hor Mikel Bizkarra badoa ikusten dugu, Euskadi taldeko txirrendularia. Mauro Schmidt haren atzetik. Victor de la parte de tarteko talde hortan. Magnalti orain. Magnalti, baina hemen errelebo jarraiturik ez, erasokari dira eta diferentzia gora. Askoz ere lan eraginkorragoa da, erreleboka ondo moldatzea, baina txirrendulari asko diren tartean. Minutu erdia eta... Minutu erdia, jende asko, zenbat da jende gehiago orduan eta okerrago, jazarpenean konpontzeko arazo handiagoak. Eskilmose eta Jane Knox, 3 lagun jazarpenean.
Eta Alex Aramburu ez da geria. Ez uste dut atzean gelditu dela, Fermin. Aurrean ez da geri, hor une batean. Lehen iruditu zait atzean gelditu ote dan. Alex Aramburen izena zerbait esan dute, baina ez aurrean ez da geri. Hemen ez. Hau Mikel Bizkarra da, hau Mañariarra. Buchmann, Simon Yates, Rigoberto Urán sartu da. Eta hemen buruan aldaketarik ez da, Binego aurrean, Gurpilan Mikel handa hitz egiten ari da. Informazio eske segurazki. Diferentziak eta jakin nahiko ditu, 26 segundu. 25, 26 ingurumari horretan doa. Eta hemen lehen izaten zen, horrelako iesaldietan eta alako akordio moduko bat, liderrak lidertza sendotu eta berarekin zijoanak etapa garaipena lortu, baina gainsariak daude. Diferentzia txikia da, beraz, ez dakit, garai batean arauzkanpoko akordio hori gauzatuko duten. Kilometro bat geratzen da aldapa behera hasteko. Hemen zalantza handia daude. Nox, orain. Zenbat jende gehiago orduan eta arazo handiagoak konpontzeko. Nox, Sigita, Godi, Magnalti, Enric Mas, Felix Gol, anatzetik, Simon Yates lanean. Jon Izagirre aurrekalde honetan da. Errelebuka hainbestean ari dira orain, baina indarrez ere gutxiago dira. Zerbaitegatik gelditu dira atzean. Eta haze lana egiten ari den Jonas Binego. Bai, atzo etapa maileran azaldu zen, gaur pentsa. Non azaldu den, non jo duen, eta nola segitzen duen. Igita orain, gainera iruditzen zait Fermin, Rohan Dennis galduta, Binegok ere pentsatuko duela, etorkizunean, ondorengo bi etapetan, edozein arazo izaten dudalarik ere, zenbat eta alde handiagoa hobe. Bai, Xabier, azkeneko etapa egiteko, irabazi nahi duenak, aukere izan da behintzat zakoak izentzeko, azkeneko etapa ez da, gero berriketako etapa, eta esan duguna gainera, Rohan Dennis, bat gutxiago dauka, ez bada espadako baja, Jumbo Fisma gaurko etapan izan duena Rohan Dennis. Azkeneko etapan ezaugarri bat izango du alde Jonas Binego nere uste. Etapa hain da gogorra, bertan nabarmentzeko txirrendulari kopurua mugatuagoa izango da. Eta bera gaitasuna inor baino gehiago duenez, zenbat eta ibilbide gogorragoa indartsuenak izaten da mesede. Landak eutsi egin dio gaur Binegori. Mikel Landa lasterketa buruan da. 8 segundo daude Danimarkarraren eta Euskaldunaren artean saikapen nagusian. 8 etapa garaiak 10. Orain bai. Ja, gainbera hasitakoan horrek mendatea ere pasa dute. Eta behin mendatea pasata gutxienez Mikel Landari berari ere bigarren postua sendotzeko balio dio iesaldi honek, aurkariak atzeratzeko, eta gerokoak, baina aurrena behintzat daukazuna sendotu behar denez, badago kiolan egitea. Beno, jetxiera bete-betean, koskatxo bat izango dute, jetxieran. Laster izango dute. Iguera tiki-tiki bat. Hauek ere gainean dira. Bigarren mailako mendatean, Binego lasterketa buruan. Zuaztietara ailegatutakoan, Trapagarenako bidean dagoen, koskatxoa. Haren gainean jozuen orain urrena Alex Aramburu, gantxe egin zuen zuloa. Minutu erdia. Diferentzia tantaka, baina beti lasterketa buruko bikotearen mesedetan. Saikapen nagusiko gazterik onena, Skilmose, Jon Izagirre bere gainean. Edaten ari da Jon, ja. Aurrean askoz ere akordio hobea dute. Atzean ez da aurreko bikotearen bereziki Binegoren sukarrik antzematen. Talde handia, gero eta jende gehiago ageri da jazarpenean den talde horretan. Etxera, eskuinezker, Sigisaga, Bizkor, Barrenetik Zabalera. Oso. Lasterketa buruan protagonista zarela, hauek bai animoa. Egia zen olako abiadura, 55-56 kilometro orduko abiadura.
Batera hundia eta pinuri txikiena segurazki 10-11 sartu eta bizi. James Knox atzean lanean, baina diferentziak gora egiten jarraitzen du 33 segundo. Mikelanda espaldien irabazia berago, Burgosko buelta du berazken garaipena, etaparik etzun irabazi, saikapen nagusi irabazi zuen 2021 batean. Berazken garaipena, etapa garaipena, 2019an Kopi Bartali astean lortua du Mikelandak. Urte hartan hemen lasterketa honetan 7. sailkatu zen. Mikelandaren magia berritzen ari da. Taleak esalkitik altxatzeko gaitasuna duen txirrendulari horietariko bada, artiste goi duten ukitu berezi hori duena, talentuz jantzia, eta hori erakusten duenean, horrelakoak egiteko gaitasuna du Murgiarrak. Kontuz Biurgun honetan, Biurguneri txarrenetako hoxe zuen. Porlana dago gainera hor, eta arriskutsuagoa, asfalta baino zakarragoa. Zuaztietan orantxe lasterketa burua. Aurreneko zatia hementxe amaituko da, jetxierako aurreneko zatia, gero orain oska txiki gora eta berriz ere aldapa behera. Oska mingarria gainera. Orain gorputzak izan duen agitze honetan, berriro esportzu bortitz egin beharko dute eta aze hanketako mina. Hemen talde handia atzean, talde honetan Bizkarrare sartu da. Bizkarra, Magnalti, Eskilmose, Cataneo, Smith, Knox, Enric Mas, Sobrero ere hor da, Simon Yates, Godi, Jon Izagirre, Sergio Higuita, Xampusen, Cristian Rodríguez, Estefan Oldaniz, Felix Gol, Alex Aramburu ez da, atzeko talde handi horretan. Garai batean itzulia, Zuaztietara ailegatzen zenean hementxe izaten zuen helmuga, eta aldapa hauxe nahikoa, trapagarandik gora zegoen aldapa nahikoa izaten zen salkapen nagusiko gizonik onenak nabarmentzeko, gaur egungo txirrendularitzan taldetxo ailegatuko litzateke, baina garai batean Andrew Hamstin eta horrelakoak nabarmentzen ziren eguraldi aski txarrarekin. Hementxe etorriko zai aldapatxoa. Knox ari datzean lanean gogotik, baina errelebo jarriturik ez dauka. Nos, bi taldekiderekin da, Smithekin eta Cataneorekin. 16 lagun bat dira. Jazarpenean, esan dugun igoeratxoan, Binego eta Mikelanda. Minutu erdia. Erremedio txarra doka, minutu erdi horrek. Berriz ere aldapa bera, laster dira. Eta aldapa bera etzetiru ditzen asko. Jango dionik atzeko multzoak lasterketa buruari. Itzuliko laugarren etapa, Santurtziko etapa, saikapen hausiko horreneko biak. Hor elkarrekin lasterketa buruan. Gainean dira. Gailurra pasa dute beraiz gainbehera eta jaitxiera, trapaganerako jaitxierare aski sigisagatxua. Hori bai Biurgunek ikusi egiten dira, antzeman egingo zaie. Eta errepide hona, orain, ja, azken zati honetan jaitxierak oso errepide hona dauka. Errepide zabala, zoru hona duen errepidea. Soudal Quick Step lanerako, 3 gizonekin. Cataneo, Knox eta Schmidt. Kopi Bartali astea irabazita sasoi honean den gizona. Lehen da biziko etapan 2. postuen sailkatu zen txirrendularia. Suitzarra. Giroan etapa garaipena duena. Eta multzonetan, gurdionetan 15 lagun 16 badira, baina lanerako 2 baino ez. Beraz, jazarpena aurrean 2 eta hemen ere 2. Eta 10 kilometro egiteko, ia minutu erdia. Bizi haue, Landa aurren, Mikel Landa jetxiretan ari da, gorpila eskaintzen. Horakoa nahiko lan izan du, lepoa luze egin da, burua makur-makurtzuela ikusi dugu. Arte luze batean, Binek hori eutxi ezin da. Zan ere, esfortzu ondia egin behar izan du. Danimarkarraren gurpilean sartzeko, Jon Izagirrekin batera. Izan da hor, zulua izten, eta Jon bertan geratu da. Gurpiletik kanpora bertan, ja Binegoren gurpilean sartua zela Landa. Antzeman dio erritmo biziegia zela, ezingo zuela goraino erritmo hartan iraun, eta uste dut kriterio honez, irizpide honez, hanka altxa egin du, atzean gelditu da, baina beste irten bedirik etzeukan, segurazki bestela Alex Aramburuk sufritu beharko zuken, Alex Aramburu une batean ikusi dugu, izugarrizko sufrimenduarekin eutxi beharraz, baina gero lehertu denean, erabat lehertu eta atzeratu beharren izan da. Hori erabaki okerra izaten da,
eta Jon Izagirrek eskarmentua lagun, hanka gara izaltxatzea erabaki du, atzean gelditu baldin bada ere, uste dut erabaki zuzena dela. Ez aldaketarik, 27 segundo. Ez gora, ez bera, orain segundo bat gora. Eta helmuga zenbat eta gertuago, atzekoek lanean hor jarraituko dute, baina etxipenak gertuxiago izango dute. Badakite, 8 kilometroren faltan, behar bada hori konpundu daitekela, askoz ere zailagoa dela, 5, 4 edo 3 kilometroren faltan, beraz, ero postuaren bila joango dira lanerako gogo askorik gabe. Euskaltel Euskadik onena, beste behin, bainari harra, Mikel Izkarra, horatu, orain urrena hemen, etxera honetan erori eta lepauzte eutxita, ailegatu zela helmugara, sextaun, izan zuen helmuga, orain urrena, Bizkaiko etapak. Oroitzapen txarra egintzen etapak alegia. Goxatuko du gaur Fermin. Ahaztuko zaio ordukoa. Gaur ikusita hor, bikotenen atzetik den taldetxorik onenaren kide dela. Tur garailea, mailotoria, agintari. Turrean, bi etapa irabazi zituen. Bi etapa eta sailkapen nagusia. Urte garai honetan, esaterako, Kopi Barkaila ez da, 2021 batean, bi etapa eta sailkapen nagusiak ateatu zituen. Atzo irabazita da, Jonas Bineko. Gran Kaminon 3 etapa irabazi du sailkapen nagusia urtean. Paris-Nizan. Bijoaren kontra taldekako irabazita. Bide honetatik jarraituz gero, Mikel Landak, denboraldiko posturik onena edo meriturik handieneko lortzeko modua egin lezake, orain arte Valentziako bueltan eta Tirreno 7. postuan sailkatu zen, Katalunian 5., 2. izan zen Andaluzian, baina hemengo garaipenak edo 2. postuak Andaluziakoak baina askoz ere kalitatea handiagoa eskatzen du, eta bera 2. izan zen, itzulia aparte uste dut hau dela, itzulian ematen ari den mailarik oneneko ekitaldia. Itzulian azkenekoz, 2016an irabazi zuen Mikel Landak Eskaiko mailotarekin zen, eta etxean irabazi zuen Garrastatxoko aldapatentean nagusitu zen Mikel Landa. Ea gaur, Binegorekin nola moldatzen den Santurtziko helmugan. Garaipen premian da Mikel Landa. Lehi egongo da, ez zait iruditzen Binegok ezer barkatuko dionik. Gainsaria joko izan da. Eta lehen pentsa 3 segundu hartzeko nolako ahalegin egin duen txirrendulari Danimarkarrak. Beraz, gaur ere eta lanik handiena berak egin duela ikusita seguraski garaipena nahiko du Jonas Binegok. Beraz, lehia oso polita dago aurrean eta atzean. Eta usteak, erdia ustel izaten duela esan zuenak ere badaki zerbait. Gaur etapa garaipenaren jokoa beste konturik izango etzelakoan. Eta orain arte, nire ustez ustekabean, itzuliak sailkapen nagusirako izan duen etaparik garrantzitsuena ari gara bizitzen. Eta hori txirrendulari batek eragin du, Jonas Binegok. Eta Binegok etapa irabazten badu, Mikel Landa sailkapen nagusian 12 segundora jarriko du. Alegia biak. Izango dira sailkapen nagusiko aurreneko bitokietan, baina bigarrena etapa hasieran 5 segundora zen eta deskuidoan irabazten badu. Jumbo Fismako Danimarkarrak Mikel Landa 12 segundora geratuko da. Itxiak bihurguneak, baina garbiak ikusten direnak, antzemateko modukoak. Landak irabazten badu bestalde, Binego 4 segundora. Izango du, Arabarra. 5 kilometro etapa amaitzeko 26 segundo. Itzuliko bilagunik onenen eta gainerakoen artean. Berriz ere esan beharko dugu Fermin, txirrendularien esku dagoela txirrendularitzako ikuskizuna. Txirrendulariek idazten dutela gidoia aspergarria edo entretenigarri bezain zirraragarria. Gaurko etapak askorik etzaukan eta zer da eta pentsa ze distira atera dion bikote honek, bereziki elastiko horiaren jabetza duen gizonak, berea izan baita gaur ekimena. 19 lagun elkartu dira pasarpenean. Sigizaga, eskuinazker, bizi, oso bizi. Eta sufrimendua pixka bat ahaztuta, Mikel Landa hausartorain eta berare gogotsu eta kemenez beterik garaipena amestu segurazki. Estutu ikaragarria eman dio Jonas Binegok Lasturian angora Murgiarakoari, baina gorputzari buelta manda, badaki gaurko etapan batetik garaipena eta bestalde oraintxe bertan sailkapen nagusian duen postua sendotu, indartu egin dezakela. Rapagaranen lasterketa burua.
Eta jetxera bukatzen. Eta aurki beste aldapatxo bat izango dute. Urere mingarria. Tikia, laburra oso ordea. Han aurrean duten ura. Azortzia zeharkatuko duten aldapatxoa. Baina hauen zangoetan gaur almina dago, mina baino gehiago. Baina honek sufrimendu eragiten duenez. Eta kolpe bizi-biziarekin bineko. Benetan sinistuta egiten ari denaz. Sinisteko moduko baita. Aurreneko unean bertan ikusi genuen, ia guardiako esprinean ze asmorekin zen, atzo aurreneko aukeran ez zuen utxegin. Eta gaur, gauria urrunetik mugituta hor da ekapen nagusien gertuen duena urpilean hartuta etapako azken kilometroak egiten. Gatxieran 10 segundu joan ditu taldetxo honek, 21 segunduko tartea baino ez. Hauek ere ez dute itxaropenik galdu nahi. Lanean jarraitu behar dute. 20 segundo, 3 kilometro helmugara. Han Portugalete, hain gainere ego behar dute eta handikan helmugara denak goiti bere izango da. 20 segundo. 3 kilometro egiteko 20 segundo. 56 kilometro orduko abiaduran. Zuzendariari aholku eske Mikel Landa. Beste igoera txiki bat. Antzekoa. Ez, ekimena bineko. Etapa ikaragarriari da egiten bineko. Eta ikaragarriari da egiten Landa eustearekin. Binegori eustea gaur egun ez da gero berriketa. Oso txirrindulari gutxiren esku dagoen kontua da hori. Iazturrean inork ezin izan zion eutxi. Ez da aurreko 2 urtetako garaileak Pogačarrek ere. Beira nola arindu duen Mikel Landa pedal kolpea hor aldapa baitako. Aldapa eta aldapa dagoen lekuan. Finjo ezkero sufrimentua. Eta 17 segundo. Jazarpenean soka bere aldera darama. Pelotoitxo honek. 19 lagun pelotoitxo honetan. Eta Jon Izagirre tartean. Jon Izagirrerekin Henry Mas, Simon Yates, McNulty, Mikel Bizkarra hor da. Eskilmose hor da gazterik onena. Hor da Cristian Rodríguez Totalgo arkeako Andaluziarra. 12 segundo. Baote. 2 kilometro 12 segundo. Zaitu ditzen, ezkera etapa Ies egingo dienik. Aldea, gainera, esango nuke, hundiagoa dela. Esango nuke, ez dakit gure GPS-a tarte honetan ondo ari zaigun aldea ematen. Makur egin da hor, Jonas Binego. Hemendik helmugara bitartean azkeneko 75 metroak ez beste guztiak goitipera dituzte. Denak, ziztu bizi-bizian. Eta kilometro terdi. Ia Mikel Landa. Aspaldian irabazi gabe da Mikel Landa. Itzulian orain urrena 2016an irabazi zuen Araban. Errelebo eskatu dio, baina ez dio manai. Etapa nahi du Mikelek. Hemen sesio egoteak ere ez die mesederik egingo. Diferentzia laburtu egingo du atzeko taldetxoak. Azkeneko kilometro antxe dute begimistan. Eta 12-11 segundo. Gauza gestu izango ditugu azkenerako Santurtziko helmuga honetan. Minutu erdiarekin jetxiera egin ondoren. Ia 10 segundora gerturatu zaio 19 lagunez, 20 lagunez Victor de la Parte sartu baita atzeko multzoan. Azkeneko bihurgunean dago koska. Azkeneko bihurgunean erne atzera begirasi dira referentzia bilabia hauek ere. Landak atzera, bai, Binegok ere atzera begiratzen du, atzekoan non diren, jakin nahi dute batak zein besteak. Etapa garaipena Binego atzo irabazita da. Binego gauten jada baditu garaipen batzuk, Landa estrenatu gabe dago. Landa aspaldian irabazi gabe dago. Eduke txarra, etxean, itzulian etapa Mikel Landak. 350 metro orantxe etapa amaitzeko Binego eta Landa elkarrekin helmugaratuko dira. Erne bihurgun ezkerretara hortxe dago gakoa. Handik helmugara 75 metro, bihurgunen aurrena sartzen duenak abantaila handia izango du. Binego sartuko da aurretik.
Eta hortxe esprinta orain. Alde nagusia gainean da, baina bien artean dago etapa. Ia, Binego eta Landa, Binego Landa eta 3 segundora. Multzo azkenean 3 segundora, baina sailkapen nagusian 12 segundo geratu dira orain Binegoren eta Landaren artean. 12 segundo. Gainsaria lortu du, beraz, atzoko fruitua baina askoz ere handiagoa atera du. Diferentzia ez da ikeragarri izan, baina gaur uste dut, batez ere itxura aldetik Binegok erakutsi duela gizonek indartsuena bera dela. Alex Ordator. Eta Omar Fraile ere bai. Esteban Chávez, Omar Fraile birgunea aurrena sartuko da. Hortxe, barrenetik zabalera eginaz. Eta Omar Fraile eta Alex Aranburu. Biak, bai, aurrean. Ba orain urrena, orduan garaipenerako lehia, baina sextagon izan zuten helmugaratze berbera. Aurrena Alex Aranburu eta haren atzetik urrengo postua Omar Fraileren zat izan zen. Gaur ordea beste batzuk izan dira benetako protagonistak. Binego eta Mikel Landa. Denboraldiko itzulian bigarren garaipena orain arte estrenatu gabe zegoen eta atzokoa gustatu eta biak jarraian. Biak, bata bestearen atzetik. Atzo aldapa gora, gaur aldapa gora alde egin du, Landa geutsi dio biak elkarrekin etorri dira Santurtziraino eta hemen askogatik izan ezpada ere Danimarkarraren gurpila aurretik izan da helmugarrastoan. Mikel Landak hor pedalkolpe pare bat, erdi pare bat behintzat utxegin ditu, baina etzegoen tarterik eta esan duguna. Lehendabiziko postuan sartzen zenak aukera handia zuela irabazteko eta Mikel Landa oso azkarrare ez da, erritmo aldaketa bortitza ez da bere bertuterik onena eta Binego bixi-bixia da eta uste dut errepideak erakutsi duena lege honez ikusi dugula helmugan. Lanik gehien egin duen txirrendularia, mailarik onena duena izan dela garaile. Hortxe sailkapena, 2 segundora azkenean, Mauro Simizek eman dio denbora. Sobrero, Magnalti, Uran, Odi, Gol, Champusen, Eskilmose. Etapako aurreneko 10. Eta etapa ikusi dugu. Bereziki azken 30 kilometroetan etapa hundia ikusi dugu. Ezken nuen uste halako jorik izango zenik bereziki sailkapen nagusiko gizonik indartsuenen artean etapa garaipenaren jokoa izango zela uste genuen, batez ere. Eta gizon hau izan da eragilea, Fermin. Inolako zalantzari gabe, gizon honek erakutsi du beste behin ere, ia ezerezetik gauza hundiak atera daitezkela. Bertute hori, ahalmen hori dute maila hundia duten txirrendulariek eta maila hundietan handienetarikoa du gaur-gaurkoz Jonas Binegok, iazko Tour garaileak. Aurten gainera Paris-Nizan Pogačarrek jipoia eman zion, espero ez zuen jipoia, era Paris-Nizara joan zenean, Gran Camino irabazita joan zen aitzuen guztia eginda, eta Tourerako bidean berak esan zuen, irakasgai bat ikasi zuela, lana daukala oraindik aurretik egiteko. Eta lan horretan, itzulia nonbait lezio garrantzitsutzat hartua dauka, itzule irabazi, konfiantza berreskuratu eta Frantziako Tourari iaz bezalaxe bete-betean ekin nahi baitio Jonas Binegok. Gaur Rohan Denis erretiratuta gainera albiste txarra izan du, lasterketa kontrolatzeko Rohan Denis gizon garrantzitsua da, baina heltzetik babak bakarrik ateratzeko gaitasuna duela ere erakutsi du Jonas Binegok, inguruan taldekidereik ez izanagatik eta bere aurkarietako batzuk askoz ere oparoago ikusiagatik, berak erabaki du buruz-buruko lehia nahi zuela eta aurrera jotzea erabaki du. Helmugarako 15 kilometroren faltan zegoen, gailurra 15 kilometroren faltan zegoen, La Asturiana bigarren mailako mendatean, eta Mikel Landa bakarrik eutsi ahal izan dio. Hasieran zulua zabaldu du, gero Mikel Landak atzo bezala atzetik aurreko lasterketa egin du, berarekin batera hasiera batean Jon Izagirre bazetorren, baina iritzi dio erritmo biziegia zela, hanka zertxo edaltxa, atzean gelditu da, orain pena izango du, baina ez zait iruditzen erabaki aldrebesa izan denik. Sailkapen nagusia hor, Jonas Binego, Mikel Landa bigarren 12 segundura, David Godi, 31 hirugarren, Mateo Sobrero 33 Jon Izagirre bezala, Jon Izagirrek 2 segunduko gainsari hartu baitu, eta horri esker harrapatu du Mateo Sobrero. Eta posturik aurreratu ezbaldin batu ere, pixka bat aurrera egin du, denborari dagokionez Kofidi taldeko ormaiztegiarrak.
12 lagun minutuaren barruan. Gauzak estu oraindik sailkapenean. Horrelakoetan beti gertatzen dena. Atzekoak gertu ikusten dituela aurretik dagoenak, eta atzekoentzako aparte urruti egoten dela aurrekoa. Batzuk aldea handitu egin nahiko dute, eta bihar eta etziko etapetan horretan ahal egindu daiteke Jonas Binego. Atzekoak gerturatzeko asmoz arituko dira podiumaren lehian dabiltzan beste gizon guztiak. Hori bai gaur ikusi dute Jonas Binego ez dagoela ezer barkatzeko, gaitasunik ikaragarria duela, bere nortasun guztia erakusten ari dela, eta Gran Caminon egin bezala, itzulian ere lehendabiziko postua nahi duela. Orain hurrena bigarren izan zenean taldekide bat izan zuen aurretik, Primoz Roglic, baina denbora gutxien nabarmen egin du gora Jonas Binegok, eta orain ez litzateke bigarren postuarekin konformatuko, aurrenekoa nahi du. Eta dagoeneko hori lortzeko bidea hasi du, eta bide horretatik jarraitu nahi du, garaipenaren bidetik. Hor errepikatuta, azkeneko metroetan erritmo asko moteldu dute eta atzekoak horregatik gerturatu dira, elkarri errezeloz begira, ezkerraldetik atzera begira, ea noiz sasiertetik erbi aterako Jonas Binego, Mikel Landak hor egindu eskuinaldetik aurreratzeko intentzio bat, hor pedalkolpe erdi bat edo zertxo bait utzi egin behar izan du, nonbait beldurtu egin da eskuinaldetik esfiak ikusi dituelako, ezkerretik begiratu du, gero eskuinetik ere bai Jonas Binegok, baina ikusi du aurkariak etziola aurrerik hartuko, eta garaipena ospatzeko beta ere izan du itzuliko liderrak. Diferentzia baino gehiago, alde handiago atera du Gainsariari esker. Gaur 10 helmugan, eta aurrez beste 3 hartuta zeuzkan, 13 segundutan izendu du aurkari gehien zuenekiko diferentzia Jonas Binego. Atzo hasitako bideari jarraipen eman dio gaur Jonas Binegok. Atzo kolpea jo zuen, tartetxoa egin zuen, etapa irabazteko batez ere, eta gaur beste bat jo du, eta etapa irabazi du, eta tarteak izendu du, bigarren Mikel Landa 12 segundora geratu da sailkapen nagusian. Hodi da orain, sailkapen nagusian 3. postuan, eta ja minutu erdi dira, 31 segundora, 4. Mateo Sobrero, 5. Jon Izagirre sailkapen nagusian. Jon Izagirre, 33 segundora dago orain. Hortu zuen, Mailatoria arrabolan azio eginda. 2 etapa lehiatu ditu buru belarri, eta 2 irabazi ditu. Esan dakoa, ja, beste kolpetxo bat eman du mai gainean. 2 etapa geratzen zaizkio, bere aurreneko itzulia irabazteko, ja, 6. izan zen Euskal Herriko itzulian, azken urteetan utxik egin gabe hartu du parte Euskal Herriko itzulian. Aurreneko urteetan, Roglicen mesedetan ustu zen Euskal Herriko errepidetan Danimarkarra. Orainaz orain, ja, bera da, talde buru, dabilen lasterketa guztietan, ja, Asturra irabazita, ja, badanor, Jonas Bineko, Jumbo Visma, Hungariako txapeldunarekin, Walterrekin, gogoratu Rohan Denisen baja izan duela gaur, Jumbo Vismak Australiara erretiratu egin da, atzo etapa handia egin zuen, ez dakit ze izan duen, zerbait izango zuen, lasterketa amaitu gabe usteko Rohan Denisek. Laster izango ditu protagonistak podiumean, Santurtziko etapa bukatuta uste baino, sailkapenerako uste baino etapa garrantzitsuagoa gertatu da, Santurtziko etapa hau. Estoy grabando, Arbeltzarrek lasturianak kitzikatu ditu Binegoren asmoak. Ikusi du jende asko zegoela mugitzeko prest Education Fest 4 lagunekin jarri denean, antxe erabaki du
honena berak jotzea izango zuela eta alaxe egin du eta jodu eta bakarrik joan da. Aurreneko tartetxoa bakarrik egin du, baina laster gerturatu zaio Mikel Landa Jon Izagirre gainean zuela, gerturatu da gainera Mikel Landa, pena izan da, Jon nola zen sartu gurpilean, bertan izan baitu Jonek, pena izango du, berak ere. Esan duguna, Mikel Landa aspaldiko itzulirik handien ari da egiten eta Frantziako Tour irabazlea beste inor ez dauka aurretik sailkapenean, alde horretik berak ere esango du, beno, zerbait. Naiz aurrena sailkapenean, baina aurretik dudana, ez da, gero edozein. Dio zalantzari gabe, Fermin. Konfiantza izugarri emango dio eta lagungarri izango du Frantziako turrerako bidean. Orain itzulia lehiatu eta gero atxeden hartuko du Frantziako turra prestatzeko eta pentsa zen olako denboraldi hasiera egiten ari den. Asko ari da korritzen, zazpigarren egin zuen Tirreno Adriatikon, bigarren postuan sailkatu zen Andaluzian, bosgarren izan da Katalunian eta orain podiuna izaten baldin badu itzulian, berarentzat oso lagungarri izango da Binegoren inguruan dabilela ikustea. Gero azken batean, Binego eta Pogačar izango baitira favorito nagusiak Frantziako turrean eta igoera gogorretan, eta orain irudietan ikusten ari gara, Pogačarren lehen urteko arerio nagusiak Binego aurrera egin duenean, haren gurpilari eusteko gaitasuna izan duen bakarra, bera izan dela jakiteak, horrek konfiantzaz bete egingo du zalantzari gabe Mikel Landa. Hementxe duzu igoera, azken mendatea, sua eman dio igoerari Jonas Bineko, eta su hori itzaltzera irten da Mikel Landa, zoragarri izan da igoera. Garbi geratu da beste behin aldapagora, buru dela Jonas Bineko, buru, ez dago zalantzarik. Hemen Marino Lejarreta dugu, gure aldamenean Marino Lejarreta, itzuli askotan egindako gizona, arnasa luzeko mutila. Arratsalde Marino, ongi etorri. Arratsaldeon. Tapa polita, uste baino festa biziagoa izan dugu azkenean. Bai, ikusi goin artek, gaurkue, pizkate, Binegon beren erotasunaz, ikusi dugu etapa bat bukaera politekin. Bestelan, nik uste dut esprina jagotu zile. Eta Landa ondo. Bai, nik lenguen Leizako etapan ikusi duten erasoa joten urrinetik eta basagoen, bonifikazio, de hecho, bonifikazio asko balioza berentzako, ez da? Baina ikusten nuen, igual ezagala berak konfiantza hundirik garaipen luzerako, ez da? Baina gaur atzo eta gaur ikusi dut oso ondo, eta en cambio beste bat igual ikusiko une beste modu batera aurrera hoa, baina ez dugu ikusi, orduan hemen dago karrera euren bien artekoa. Jonena izan da pena, Marino, gainen izan baitu Jonek. Bai. Jonas Binegoren gurpila. Bai, Fermin. Bai. Gurekin daukagu. Bai, aurrena. Protagonista Jonas Binego. Jonas, congrats. It's a second win in a row. It has been a crazy final stage. Oh yeah, I'm first of all very happy to take the win today. I didn't expect that from the morning, but yeah, I felt good on the last climb and people were attacking, and then I was thinking why not try myself, and then Mikel Landa came to me and we started working together, and they came close in the end, but still I was able to win the sprint, so I'm really happy about it. Are you the strongest in the race? Are you the strongest? I don't know. I mean, there's a lot of strong guys here. It's a really strong peloton. Today I felt super great, so why not try? And it was a pity they came so close in the end. We would have liked to have the 30 seconds we had at one point, but that's how it is, and that's bike racing. And tomorrow another tricky day. Yeah, I think it's also a tricky day tomorrow, so now we have to look tomorrow and see how it is. Thank you very much and congrats. Hortxe, Jonas Binegoren hitzak, esan dugu izean hori hitz egin dutela, gaur eraso egingo zuela, eta hori egin du. Eta Mikel Landa batu zaiola eta elkarrekin joatea erabaki dutela, eta berak ere bazki eta galdetu dut ia berura indartsuena ikusten duen itzulenetan, da berak esan du,
indartsua, baina beste ziklista indartsuak bada daudela, eta biharkoaren esperuen, biharkoaren etapa bihurria izango dela, gogorra eta egunez egun joan behar dela. Norberak esatea izan ere ez dago ondo, indartsuena nik uste, bai, Marino? Bai, ikusten beren karakteristika, beren isakeri eta hori normala da hori izatea, baina ikusten da bera dela indartsuena, baina dauzen aurtengo itzulia dauzen moduen ikusten bonifikazioen bitartez ere garaipena lortuko dela, kontu zeukiteko kontu edaz. Edozen momentuetan despiste baten, edozen momentuetan diferentzia gutxikin garaipena lortu liteke eta ezin liteke despistatu, eta orduan kontu nekin bido beste guztia. Gaur demostrado bera indartsuena, baina hemen edozen momentuetan ekuitlike bizer eraso, pintxaso bat oso zer azkenen momentuan, eta berze gertatu liken. Bideratu egin du azken garaipena Jonas Mineko Galdapagora, argi utzi du indartsuena bera dela, hori bai, ikusi egin beharko da, bi etapa geratzen dira, biharko ere etapa bihurria da, kontrolatzeko zaila. Gehien ez da, biharko da kontrolatzeko eta bizkat mailan egiteko danari, biharko da bizkat problematiko azkenengo kilometroak, bastante gogorrak eta gero ziusarra dire, eta azkenengo etapen ikuste bat kontrolatzeko perfectu dela, ez dela problematikoa. Binego entzun dugu, Mikel Landa entzun behar dugu, Mikel Landa gitzegin du, eta ez esan duen Mikel Landak. Urpilan eustarekin nahikoa nuen. Bueno, hasieran esan zenuen lehenengo etapan, alik eta goienen amaitzea zela zure helburua, ikusi da lehiatzeko zaudela. Bai, egunez egun hobeto aurkitzen naiz, podionean bukatzea gustatuko litzaidake eta etaparen bat irabaztea posible bada, ongi etorria da. Bueno, ikusi dugu, biharko etapare gora beratxo izango da, eta azkena akaso igual denbora jateko bingegarri zure doaiak ikusita? Bueno, biharko etapare oso urduria izango da, eta azkena ere oso gogorra. Beraz, egunez egun hartu nahi dut itzuli hau. Eta azkenan nire partetik, gainsariek eta zer diren, bingegarrekin lau etapataiatik, 3 berarekin sartu zara, atzo 2 segundo galdu, baina selkapenean 12 segundo ateratzen dizkizu. Bai, ez da asko, baina azkenengo gunean agian danok gogoratuko gara, segundo hauetaz, eta alden guztia hartu behar da. Saiatu gabezara geldituko behintzat. Hori, seguro. Eskerrik asko, Mikel. Inoiz baino gehiago ari da jotzen, inoiz baino ausarri handiago ari da erakusten Mikel Landa, baina jan egin behar dira, 12 segundo horiek. Marino Lejarreta hemen, itzulian inoiz, etaparik irabazi ez zuena Marino Lejarreta, etzen izango parte hartu ez zuelako, Marino. Bai, baina, hor da gertatu zen, urranio honetzen haitxe elgetakoa antxedek atalantza, baina haitxe elgetako burun sartu denekan, enoen be... Brunelek irabazi zuena? Total, baina Brunelek irabazi izan, da, zer ingotzaua. Zer egingo dugu? Hori ba. Beste leku batzutan... Bai, beste leku batzutan, gure barik erabazi batzutan, baina, ez da arrasa, baina, tokatzen da beste batzutan asko gure, eta ezin. Bihar itzulia zornotzen da, eta Marino Lejarretaren berri izango dugu, biharko etapan ere. Eskerrik asko, Marino! Ez urrengo arte, bai. Segi ondo! Eskerrik asko eta urrengo. Eta gu protagonistak gehiago dauzkagu zain, Mikel Landa ondo, Xavier, Mikel Landa adierazpenetan ondo, egunez egun, 12 segundo, ez da eta bada. Hori da. Aurretik dagoenak esango du, ez da. Eta Mikel Landak atzetik dagoenak esango du, bada, 12 segundu jatea ez da bat ere erraza. Eta aurrez aurreko lehiarekin ez. Eta Mikel Landak gainsarien kontu horretan ere, irabazteko baino gehiago izaten du galtzeko, ez delako bat ere gizon azkar. Ibilbidea badago. Hori beraz, kontuan izango dugu eta itxaropenari eutxiko diogu. Bingen Fernandez, arratsaldeon Bingen. Zer modu eguna, ondo joan da eguna? Eguna ondo joan da? Bai, ondo joan da. Espero genuen horrekin heltzea, ez? Gitxienez denbora berdina heltzea, eta gero etapa jokatu, baina, erakutsi dute hobienak izan direla, indartsuenak izan direla azkeneko igoeran, eta, holantzi izan da. Bingen, esan dugu, nera buruz behintzat, Jon Izagirre seguraski pena izango du, ezin izan diolako Mikel Landari eutxi. Jon Izagirrek pena izango duela, ezin izan diolako Mikel Landari eutxi. Baina lehertzea baino hobea izaten da normalean horrelako igoretan, hanka garaiz altxa eta norberari komeni zaion erritmoan igotzea. Bai, hori izan da, ez? Momentu baten, hor Bingek eraso gogorra jo du, bakarrik Mikelek jarraitu ahal izan du, eta Jon ezin izan du momentu horretan,
eta hobeto da, galtzen duzunean, hobeto da ez bete, eta bestia itxaron eta bestiekin heldu. Pentsatu izan dugu, azkeneko momentuan igual, helduko ginela harrapatxera, euren artean badakizu, azkeneko metroetan beti nork tiratzen duen, tiratu edo duda hori, zalantza hori sartuko ote zan aurrean, baina, bueno, ez da gertatu, eta, bueno, indartsuenak irabazi dute. Eta urrikusita altzen eukaten, bineko jo zezakela, berak jo zezakela, gaur. Bueno, azkenian bagenekien oso fuerte igoko zala azkeneko mendatia, eta euren artean hasiko zirela kontrolatzen, ze askotan, segundu asko ez daude euren artean, eta behar du denpora hori handitu behar du. Baina nik uste nuen apurtxat berandutxoago edo gerotxoago joko zuela, baina nik uste dut EF-ren gurpila hartu du, hasi dira, eta esan du, hementxe, pentsatu barik, jodu eta aurre egin du. Bueno, bingen, Jon Izagirre hor dago, bi etapa daude, etapa politak, biharkoa ere, etapa gaiztoa da. Txikoa ez dago aurkeztu beharrik, txikoa hilala biziko etapa da. Podiuma edo zerbait gehiago ere hart dezakezu helburu bezala? Bueno, beti da datorren ondo etapatxo bat irabaztia, ez? Pasan urtean hori egin gendun, azkeniko etapan arraten irabazi gendun. Orduan, aurten, gauze bardina albadan eskatu eta sinatu egiten dugu. Jon Izagirreri buruz ari gara, baina Mikel Landare buruz galetu barrizu zerbait, Mikel Landa ondo ezagutzen duzu. Nik uste dut, Mikel oso ondo ikusi dugu, atxe ikusi gendun ja azkenenoko aldapan hor ikan, atxetik aurrera egin zuela, gogo gainera oso indartxo egin zuen, eta aurrera kutsi zuen indartxo dagoela. Eta gainera gaur taldeak eurek hasi dira tiratzen, eta hori izan nahi du berarengan konfidantza daukatela. Eta hautagai sendoa dela podiumerako, eta Godi bera ere bai, eta hor egongo dela borrokala. Jon Izagirre, Godi, Mikel Landa, Eskilmosi gaztea ere ondo ari da. Hor daude, nik uste dut egun eskastzu bat baten badaukan, beti horako segundutan ibiltzen direnean, ez dela erreza hori mantentzea, baina, gu alegin dituko gara eta bestiak ere alegin dituko dira. Hemen ari gara ikusten berriz ere, binekok joduen unea gogor jodu, oso gogor ere. Eta atzo bezala, tartea bere alegin du, gero itxi egin badiote ere, baina tarte egiten du, jotzen duenean tartea egiten du, eta hor da podiumean. Bigarren etapa irabazita, beste urrats bat eman da, beste urrats handi bat eman da, itzulia bere ganatzeko bingen gauzak ondo Danimarkara joango da urtengo itzulia. Erakutsi du hor dagoela, betiko txirrindulariak hor daude, indartsuenak, eta hemen ez dau tramparik, ez dau sekreturik, ez? Aurren dauena indartsu edalako da, ez? Bueno, bingen, honezkero zeu ere jaingo duzu. Jokarrek irabazi dela gaur, bigarren etapa garaipena lortu duela, bandeko turrean aurreneko etapa irabazi zuen, eta gaur ere, ez dizute esan oraindik. Brian Kokarrek irabazi duela. Irabazi du Brianek. Elkarri entzuteko arazo handia dukagu, megafoni ikaragarri altu dago, eta... Brianek Frantzian irabazi du, eta, hori beti ona da, eta, orain, guri falta zaigu hemen. Oso ondo, bingen, honetan txautziko dugu. Geratzen diren bi etapa horietan asmoak betetzeko modua izaten duzuen. Ez da erreza izango, baina hor zaudete eta zeinek daki. Alegin duko gara, eta zelan doazen, biharko Amorebietako etapa hori gogorra izango da, polita izango da ikusteko, eta azkenekoa, arratekoa, berdina. Eskarrik asko bingen. Eskarrik asko. Segi ondo. Hor da, Jumbo Vismako gizonak etapa irabazi du, mailota horiarekin jarraituko du, alde handiagoarekin, eta erregulartasunaren saikapeneko aurreneko postua ere berea du orain, Alex Aranbururi aurre hartuta, Landak berak ere aurrera egin du. Saikapen horretan, bigarren baita, saikapen nagusian bezala etxe, Mikel Landa, Binego eta Landa protagonista, eta gero hor, talde handi bat daukagu, podiumaren borrokan, jende asko dago, David Godi, Eskilmose, hemen beste gonbidatu bat dugu. Euskaltel Euskadiko zuzendaria, Jorge Azantza, mailautoria podiumean den bitartean. Arratsaldeon, Jorge, ondo? Arratsaldeon, bai. Zer moduz etapa, bizkarra horri izan da,
oroitzapen zaharrak berritzen, orain urrena jetxira horretan zeuek ere gogoratuko zenioten, ze izan zuen? Bere jetxiera urtengoa hobea izan da, ez? Duela 2 urte lepaustaia hotxi zuen hor, aurrenekoekin zen ere, baina gaur aurrean izan da, oso ondo daude formaz, eta hor izatea txirrindulari bat ez da erraza ez da, ez? Ez da erraza eta horri izan da Mikel Bizkarra talde nagusian. Eta zer esan, gizon honi buruz, binekori buruz? Jorge, hau beste liga batean daudela, eta liga hori paperean bakarrik ez, errepidean ere nabarmen geratzen dela. Bai, ez dute hutsik egiten, ez? Beti datoz etiketa horrekin, favorito nagusiaren etiketarekin, eta ez dute huts egiten, ez bera, ez Pogacar, Mikel Oro oso ondo ikusten dut, oso ondo, sekula baino ilusio handia berpizten, eta naiz eta etapa ezin izan du irabazi, nik uste guandik bakizue zalaparta eman duela, ez? Zuek bi esaldi harrapatu dituzue, biak aurreneko bi etapetan, biak Mikel Txomin Juaristirekin. Bai, gure nahi hori da, ez? Esaldietan izatea, gaur pixka lokarturik irten dira, pixka eta kontrapeko horritugu aurreneko kilometro horiek, eta ezin izan dugu, ez? Nahi genuen, baina ezin izan dugu. Gero azkeneko partean berreskuratu dut sentsazioak, ondo aurkitu dira, eta etapea polita amaiera izan dugu, nahiz eta bakigu aurrera gotea oso zaila da guretzat, ez? Aurreko egunetan gaur bezala hasieratik Jorge iesaldi izan da. Euskaltel Euskadi taldeak bihar eta etzi ere intentzio hori izango du, baldin bada sortzen den hasierako iesaldian norbait sartzea? Bai, hori da gure naia, gure objektibo nagusia hori izango da. Mikel Bizkarra bera oso ondo dago, aurreko partean zalaparta handia izango da bihar ere, Monte Calvo hasieran dago, bera oso ondo ezagutzen du eta saiatuko dugu edonor sartzen, ez? Bera bada hobeto. Hemen da bien bitartean, Jon Barrenetxea gaur ere iesaldian ibili eta gero mendiko mailotarekin 29 punturekin. Ja, zer moduz moldatzen den bihar? Ja, nekea atzo eguna lasai xamar hartu zuen, baina aurreneko bi egunetan hartutako pasararen ondoren eta gaurkoaren ondoren, eta biharko etapa ere, Jorge, biharko ez daukazu, bada ez padakoa, biharko ere gaiztoa. Dena dauzkate 0-0, ez? Nik uste gaur pixka bat perfilarekin Zijoan karrera bete da, baina bihar zer gertara ikiteken batek daki, ez? Nik uste hasieran zalapartea izango dela, jende importantea mugituko dela hasieratik, eta gero nola kontrolatzen duten, eta azkeneko parte horretan zer ematen den, ez? Hortxe duzen, mendiko saikapena. Barrenetxea, Juson, Bretoia orain, 2. postuan, Zimmerman, 3. Horribili zen Txomin Juaristi, hor dago 6. postuan Txomin Juaristi, taldea zer moduz ari da erantzuten. Espero bezala, ekarri dituzunak, beraien gandik espero zenuen mailari dira ematen, Jorge? Bai, nahiko nuke pixka bat aurreneko parte horretan zentratzeko eta horregoteko, ez? Baina badakigu zaila dela. Azkenean peloteiak nahi duenean ja ematen da iesaldia, eta hor ez batzara egoten momentu horretan ja zaila daukagu, ez? Nik uste ondari dilera, baina puntu horrekin ea azkeneko bi etapetan hobetzeri daukagun. Hor gazterik onena Eskilmose, Magnalti, Felix Gol, Bagioli, Smith, denak ere elkarren inguruan dabiltza. Eskilmose erantzuten ari da, Xavier. Erantzuten ari da, Markel Irizarrek aurreneko egunean esan zigun. Egingo du zerbait. Txirrindulari honek horretan nago, egingo duela zerbait, eta egiten ari da. Gora egin du. Denboraldi hasieran erakutsi du, ibili den lekuetan, etapari gaiztoenetan oso maila ona eman duela, 2 etapa garaipenekin etorri da, Lizarran ere ikusi genuen, erritmo aldaketa bortitzak izan zirenean ondo erantzun zuela, eta altuerako konzentrazioekin eta gero uste dut bere errekuperazio ere benetan bikaina izaten ari dela, eta punta-puntako egin ez dago, baina gero ondoren erantzuten duen sail horretan hor dago, Eskilmose, Danimarkarra, eta bihar eta etzi ere uste dut, beste sailtxo batek bezalaxe, podiuna buruan duela, lehiatuko duela. Euskaltel Euskadiko Jorge azantza dugu hemen, Euskaltel Euskadi aurten ez da Espainiako bueltan izango, Jorge, kolpe gogor xamarra jaso duzue, azken urteetan buelta egin ondoren aurten ezin izango duzue parte hartu, berregituratu behar izan duzue, egutegia. Bai, pixkat ikusi egutegi alternatibo bat, ez? Eta horretan gabiltza orain forma ematen horri. Eta bai, golpe latzatzen, baina aurrera egin behar dago, erakutsi daukagula taldea etorkizunarekin, txirrindulari politekin. Eta zentratu gure karreratan, beste bi aukera gelditzen zizkigu hemen niretzak mundiala direra. Eta honekin batera Donostiko klasikoa eta etxeko lasterketa
bestetan ez utxik egin, hori da gure helburu nagusia. Hori da, itzulia, egutegiko lasterketarik handiena du Euskal Teleuskadik, eta itzulian argi geratzen da, eta emanaldian aipatu dugu gaur egun olturrekoen aldamenean lehiatzeak ze ondorio izan ditzakeen, ondorio errukarriak, hauek ez baitute barkatzen, hauek jotzen dutenean kito. Ez, eta azken aldian gero eta gutxiago, ez da uzkate, ez da iesaldietan sartzeko aukera gero eta murritzagoa dira, eta are gehiago helmugaratzea, ez? Nik uste geroz eta ritmo altuagoa ematen dela karrera guztietan, eta aukera murritza direla guretzat, ez? Kulturrekoen artean ere, garaipena ia txirrindulari berberak ari dira lortzen. Pentsa zen olako zakoa daukaten, Pogačarrek, Binego berak jaunen bestez, Ebenepoelek, Roglicek, dena azken batean dozen erdi bat txirrindulen artean banatzen dute. Sei dira nagusiak, eta karrera nagusietan horietariko bat dago, eta esan dugun bezala hasieran ez dute utzik egiten, ez? Nik uste monopolizatuta dagoela gaurko txirrindularitza taldeen artean eta txirrindularien artean ere. Hor da, Mikel Bizkarra taldearen atzealdean jarrita sufritu berra izan du, baina sufrimentuak merezi izan du. Ailegatu egin baita talde nagusira, eta iraun egin du gero talde nagusia. Mikel Landa Euskaldunik onena, Jon Izagirre, Victor de la Parte, Alex Aramburu, Jonathan Lastra, gainerakoan etapak eman duena, Jorge, harritu egin baikara, pitin bat, Binego mugitu den lekuan mugitu dela ikusita, ez genuen espero gu galako zalapartari gaur. Ni ez da. Zuk ere ez? Ni ez da. Ni uste nuen martxan jungo zala, eta pixka talde handiago bat helmugaratuko zela, eta niretzako gaur Omar zen favoritoa nagusia, etxan izan da eta ikusteko, eta Alex ere, eta bueno, ezin izan dute, baina horren ondorioz, ez? Alex Aramburu eta Omar Fraile biak elkarrekin helmugaratu dira atzerapenarekin. Alex Aramburu, gonen beste saikapenean atzera egin du, aurreneko 10etan zen, baina gaur eguna behartzuenean, gorputzalde ala moduzkoa izango zen, eta ez da harritzeko aurreneko 2 etapa laugarren. Atzoko etapa gogorrean, eta horrekin harritu ginen, han izan zela buru-buruan, 10. postuan. Alfontxo, hitzeske aurrera. Bai, gurekin daukagu hemen Jon Barrenetxea, gaur ere protagonista nola ez, segurako itzulia egiten ari da, Bizkaitarra. Bueno, Jon, hor iesaldian sartuta, mailota defendatu duzu, ondor, finkatuta daukazu. Iesaldian, egunean zehar, 7 minutura iritsi zarete, iesaldian. Pentsatu duzu momenturen batean iritsi zitekeela helmugara iesaldia? Bai, kotxetik hori esaten zidaten, baina ni gaur ez nituen hanka oso onak sentitzen, eta, bueno, nahiago nuen ez iristea, ze baneken ez nintzela haiegin iritsiko. Haze zara nekea igartzen? Bai, gaur neke handi auki dut. Sorte auki dut iresaldi hartu dudala, eta, bueno, puntu gehiago sumatxa lortu dut, eta oso pozik. Hori, txarrena edo ondena, bihar ere berdin jardun behar duzula, bihar puntuak daude ere, mendate desente, hor definitu barko duzu apur bat, puntu batzuk lortu, ala izan alba duzu behintzat. Bai, bihar oso zaila izango da puntuatxea, azkenean nik uste dut zailkapen orokorreko etapa bat izango delako, eta, bueno, nik uste dut, hemendik aurrera puntuatxea oso zaila izango dela, eta nire esku dagoena egin dut, eta nahiko posinago. Zapore honarekin joango zara itzuli honetatik? Bai, hori da, irabazi zeinez, irabazi oso zapore hona daukat, azkenean egun guztiak maiotarekin egingo dut, eta egia esan da itzuli azterakoan hori esango bazidaten, ez nuen sinestuko. Eskerrik asko eta zorionak eginako lanagatik. Bale, eskerrik asko. Esan duguna ondorengo egunetan lanak izango dituela, iesaldiak harrapatzen, bera ere, etxipen puntu batekin somatu dut, Xabier? Bai, ja, laugarren eguna eta nekea antzeman egiten da. Lehen da biziko egunetik dabil iesaldietan esartuta eta gorputzari buelta matea izugarri kostatzen da. Hau olturreko lasterketa da, egunero joan eta egunero etorri gorputza ustutzea bere zailtasunak ere ekartzen ditu. Gauza badaka alde, puntu sorta haundia daukala bere alde. Beraz, bihar iesaldietan nor sartzen den ere ikusi egin beharko da. Beraz, matematikoki bihar behintzat uste dut lidertzari eutxi halko diola, gero beste kontu bat izango da azkeneko eguna, baina uste dut Caja taldeko txirrindulari egiten ari den itzulia benetan bikaina izaten ari da, bere mailako edozein ziklistarentzat iesaldi bat harrapatzea ona da, eta pentsa berak zenbat harrapatu dituen, eta mendiko sarian aurrena egoteak eman behar dio alako konfiantza bat ere. Euskaltel Euskadiko zuzendaria dugu hemen, Jorge Azantza Altsasuarra, Euskaltel Euskadiko zuzendaria, ziklista hoia, itzuli batzuk egin zituen, Jorgek morroilanetan denak itzuli batean gainera handia hartu zenuen, ez altzen oi hartzengo errelojupekoan.
Pastoia utzi nuen, 2007an Oiartzungo kronoan. Eta irabazi Samuelekin. Hori da, morroi lanetan Samuel Sánchezekin, ia beti Samuel Sánchezen aldamenean, gustoko lastarketa zenuen etxekoa, Jorge? Kristona, oso oroitzapen politak, beti lanean, baina beti etxeko taldearekin, eta niretzat placer eta amets bat egi bihurtuta, ez? Eta iesaldiren bat edo beste ere harrapatu zenuen, itzulian. Bai, tartean azaldu zinen, bai. Dituenetan, aurrenekoan oso karrera polita egiten ari nintzen, eta gero ja lepostaia utzi nuen, eta kostatu egin zitzaidan maila hori errekuperatzea, baina, bueno, egin dituen 4 edo 5, eta oso horitzapen politekin. Eta zuretzat ere urte sasoia ona zen. Bai. Ondo moldatzen ziren, giro hotzarekin. Beti. Bai. Askoz gehiago hotzarekin, beroarekin baino. Azea astea harrapatu dugun, eh? Bai, oso borrika. Azea astea daramagun. Oso ondo. Bueno, taldeak zer, Jorge, taldeak zer. Geratzen diren bi egun hauetarako, zaila izan bar da guretzat, Jonek esan duena, ez? Bihar egongo da zalaparta ziurra, nik uste hor daudenak bigarren talde horretan aurrera egiteko aukerak izango dituztela, eta horrek egingo du, kriston tensioa hor pelotoian eta isaldirekin, erritmo oso altu izango da, eta errepidea oso gora beratsua izango da bihar, ez? Nik uste bihar etapa trampa bat izango dela, eta ustez baino diferentzia gehiago egon daitezkela. Eta gero azkeneko egunean ez dago edonorren esku, ez? Nik uste hoia mendate horietan aurrean egoten direnak punta-puntako txirrindulariak izango direla, eta zaila izango da guretzat, baina Bizkarrarekin gaur ikusi dugun bezala kapazitatea dauka hor egoteko, eta zergatik ez etapa polit bat bilatu, ez? Ez du erreza behar, Ez du erreza behar, zuzendari lanetan jarri, hemen dagoen panoramarekin, ze agindu eman mutilei, ez du erreza behar. Bueno, asmatuko duzu, Jorge. Bai, zerbait esaten asmatuko duzu. Gure karrera bakizu ezin dan, ez? Saiatzea horre iesaldietan egotea, eta gero estutzea harik eta aurrerago iristen, ez? Baina, bueno, esan duen, Jonek ere esan duen bezala, nekea ere somatzen da, gurekin ere arezita gehiago, eta, bueno, zaila izaten ari da, baina, bueno, nik uste maila daukagula, eta txirrindulariak ere ondo moldatzen ari direla. Oso ondo, Jorge, zer egiten duzuen? Sorte hon, sortea duzuen, iesaldi harrapatu eta zuei buruz, zerbait esateko bidea ematen duzuen, Bizkarra ikusten dugu hor dagoela, bere lekuan dago Mikel Bizkarra. Bai, hori da. Hortik aurrera nekez egingo du, hor irautea ez da gutxi izango. Bai, hori da, ez, espero dugu behintzat osasunerekin jokatzea, ez, eta eroriko gehiagorik ez izatea, eta bere maila erakusten badute ziur naiz baten bat ere agertuko dela, ez? Oso ondo, Jorge, izan ondo? Eskerrik asko zuen. Eskerrik asko zuri, bisitagatik. Bueno, bi etapa geratzen dira, eta bihar Zornotzako etapa, Amorio eta Etxanoko etapa, eta Xabier, biharko ere, atzokoa bezala biharko ere, itzuli hasi aurretik, uste dut, mundu guztiak ahotan izan duela, eta daukala, oraindik atzokoa pasatu denez, eduki beharrik ez da, baina biharkoa hauek denek aipatzen dute oraindik. Azkeneko etapa... Naiz eta aldaketa txiki hori egintzen. Txikia, azkeneko jaitsiera bat kendu diote, baina bestela zailtasunak hortxe dirau. Azkeneko etapa nagusia eta etaparik gogorna da, biharko etapa trampatia da, eta asko uste dutena baino eragina handiagoa izango duena. Atzokoak bezala azken kilometroetan gorabera ugari du, etengabe izango dira, errepide estu eta sigisagatxuetan ibiliko dira, eta horren bestez, mendate puntuagarririk espaldin badago ere, honen artean diferentzia batzuk utz ditzakeen. Hortxe duzu, bihar egingo duten ibilbidea, Zornotzan hasi eta amaituko den etapa, 176 kilometroko etapa, eta azteko Munik eta ez taleko txarra iesaldi egiteko, Xabier. Hanketako minik ez bada, aproposa. Parezi da oso gogorra. Motza eta motza bezain ikoa. Eta azken kilometrotako gora bera hoiek. Azken kilometrotako koskor txiki hoiek, mingarriak izaten baitira, ez dira puntuagarriak, bai mingarriak ordea. Beno, gehiak eta Xabier, maiota, bai. Mendaukat. Dotore asko erakusteko modukoa da. Ziertu erakusten. Eta gaurko galdera, hor jarriko aldigute gaurko galdera. Zein ziklista den orain urrena itzulia hori hasi eta bukatutakoa ez dute askok egin hori gutxi dira eta hor aukeretan jarri ditugun horietako bat bada. Aukerak Alberto Contador, Jon Izagirre edota Primoz Roglic.
hiruietako bat aukeratu behar duzue. Beno, hemen esan beharrekoak, hemen ikusi beharrekoak, hemen kontatu beharrekoak amaitu ditugu, bihar ondo garela arratsaldeko 3 inguruan hasita izango gara, gogoratu. Gaur bigarren egunez jarraian, bineko etapa garaile, eta sailkapen nagusian Mikel Landa 12 segundora utzi du. Hori bai, Mikel Landa gaur ere ondo, bigarren etapan, eta bigarren sailkapen nagusian. Ikusiko dugu bihar zer ematen duen, Amorebieta eta Etxanon, Zornotzan, itzuliko 5. Eta zuek ikusi nahi baduzue, 3 aurrera zuzena izango gaituzue. Besterik ez, arratsalde on.